Lehenengo eta behin, eta Kitxo Euskara Elkarteren izenian, ongeitorria emon nahi detzuegu, gaur Eibarrera hurbildu, eta euskararen transmisio eta sozializazioari buruzko mintegi honetan parte hartuko duzuen guztioi. Eskerrik asko etortziarren, entzule moduan, zein islari moduan, mimoz, arduraz eta ilusio guztiakin antolatu dugun 14. mintegi honetara. Eta bereziki eskertu nahi detzet, hemen maizan ditugune erakundeeri, euren prestutasun eta interesari esker, bidia elkarrekin eitxia, aberazgarri xaua, obia eta eraginkorraua dalako. Eskerrik asko beraz, SD Eibarri, Eibarrenak ebairi, Gipuzkoako Foru Aldundiari, naiz eta gaur ezin izan diran etorri, eta baitxa Eusko Jaurlaritzari be. Hau esan da, aitortu beharra dakagu, areto hau gaur rolan ikustia politxa dela guretzako, oindala 14 urte ekindako bide honek zelako garapena eukidaben ikustia oso posgarrisa dan moduan, horren beste jende, elkarte edota erakunde gai berberak kezkatzen gaitxula ikustia. Kezkatzen gaitxun gai hau lantzen saiatzen gara eta Kitxo Euskara Elkartean, erabilera bultzatzen duten hainbat programaren bitartez, hainbat eragilerekin elkarlanian, sarea ehunduz eta komunitatea trinkotuz. Jakinda ez garala bakarrak eta ez gauzela bakarrik. Hemen gauzen guztiak eta etor daitezkenak elkarrekin gehiago eta hobeto egin genkela sinisten dugu. Gero izango dugu aukera, kafi hartzen edo bazkal orduan elkarren berri eukitzeko eta gure arteko harremanak eta hartu emonak estutzeko. Eta ez naiz gehiago lusatuko eta beste barik SD Eibar Fundazioko Ainhoa Otaegiri emango detzat. Berbia, eskerrik asko. Ongitorri guztiei eta eskerrik asko Maider egin duzun aurkezpena eta hitza emateagatik. Lehenik eta behin nire aldetik barkamena eskatu nahi dut Mikel Larrañaga Fundazioko lehendakari ordea eta Euskara Planaren arduraduna bertan ez egoteagatik eta hortaz niri egokitu zait hitza hartzea bere tokian. Eskerrak eman hemen mailan gaudenei eta baita ere eskerrik asko eta Kitxori gaur Ipuruan ekitaldi honi egoitza emateagatik. Niretza plazer bada ongi etorria denei ematea eta esan bezala mintegi honetan eta helburu komuna izatea Euskararen zabalkundean eta erabileran eragitea. Dakizuenez, badira urte batzuk Eibar kirol edo futbol taldea klubean euskara plana ezarrita daukagunetik, euskeraz eta kasu honetan, iaz kongresu honetan gure proiektu izarra aurkeztu zen, kasu honetan euskararen baloia. Hildo honetan lanean jarraitzen dugu eta atzo bertan argitaratu genuen aurtengo lehiaketaren emaitza, baino emaitzaz gain, daturik esanguratsuena, bada 200 haur baino gehiago bertan egon direla Ipuruan eta kasu honetan bai kirola eta euskararen erabilera bi kontzeptuak elkartzen dituen lana egin dutelako. Orduan, guretzako kasu honetan euskararen baloiak eta proiektuan daukan helburua haurrak gure etorkizuna direla jakinda, guk helburutzat jarri dugu bai arrobiko talde guztiek euskeran beraien ariketak eta esperientzia izateko lanean jarraitzea. Eta horretarako klubean euskara plana ezarrita daukagu eta gure hurrengo helburua kasu honetan da euskara plana ere gure arrobiko eta fundaziorako talde guztietan ezartzea. Beraz, gure euskararen edo gu daukagun euskararen konpromesua zabaltzea. Dena den beste azalpenetan ez nuke luzatu nahi, eta gaur programatutako hizlariak dira gaurko protagonistak, beraz horregatik nire aldetik aneri hitza pasako diot, hasi eskerrik asko guztiei eta ongi etorri. Egunon, eta ongi etorri denoi, eta eskerrik asko eta Kitxori urtero antolatzen duzuen mintegi honegatik, eta urtez urte eta urten 14. da, euskararen sozializazioari eta transmisioari begira lantzen diren proiektuak eta esperientziak ona Eibarrera ekartzeagatik. Zuen egitasmo honek, euskararen transmisio eta sozializazio mintegiak bat egiten du Eibarrenak ebain ditugun helburuekin. Izan ere, 10 urterako euskararen plan estrategikoa martxan jarri zenean, fokua aurreta jarri zen,
eta eremu hori, beraien inguru hori arnasgune izateko, beraien inguruko agenteak eta eragileak saretzat aktibatzea oso garrantzitsua da. Horretan ari gara gu lanean, eta aldi berean Eibarren helburu hori lortzera bideratuta dauden proiektu eta egitasmoak babesten ditugu, eta gaurko mintegi hau ere pozik babesten dugu. Eta, bueno, besterik gabe eskerrik asko, eta zorionak eta kitxeri. Ongi torri, denoi, hemen izateagatik eskerrik asko, zorionak ere eta kitxo elkarteari urtero egiten duen, antolatzen duen mintegiagatik, eskerrak eman ere beti, hemen egoteko aukera ematei guzulako, eta, eskerrak ere bai, Eibarko Fundazioari lekua usteagatik, eta gainontzeko Eibarko eragile guzti ere eskerrak. Aurtengo mintegian euskarak aisialdian duen lekua aztertuko dugu, eta horrekin lotuta gogora ekarri nahiko nuke 2020an klusterrak egindako gazten gaineko ikerketaren zenbait gako, bintzat bi azpimarra egingo nituzke bertatik hartutakoak, bai? Bat, bertan, azterketa horretan, esatezan, ondorio bezala, ondorio asko zeuden, baina bitako bat zan, hizkuntzaren gaineko diskurso sendorik ez dutela gaztek, eta bigarrena zan, euskararen presentzia handitzen aizala, baina ahul zehola oraindikan gazten eremutan. Sare sozialetan, ikusentzunezkotan, musikan, kirolan, diskoteka, jaiak eta bar, bai? Orduan, gazten mundua betetzen duten elementu, produktu eta praktikak zirela, badirela, eta hor, euskarak oso toki gutxi daukala. Gazten kulturak eta euskarak bat egiten ez badute, erabileran eragiteko aukerak oso mugatuak izango direlakoan gaude, gazte kultura horietan eraikitzen dituzten erabeta gaztetxoek euren identitatea, bizimodua eta mundua. Inporta zaiena hor dago eta euskarak toki bat behar du unibertsio horretan. Bestela, erabilera ez da handituko, erabilera helburu ez delako gazteen bizitzan. Erabilerak bidea izan beharko luke gazte gisa agertzeko. Orduan, gazten unibertsio horretan, kirola izan da, jaurlaritzatik behintzat orain dela 4 urte, begiz jota dugun eremua. Arrazoi askorengatik, baina 4 edo 5 azpimarratuko nituzke, bat izango litzake, milaka aur nerabe eta gaztek praktikatzen dutelako kirola egunero, eremu hori da gaur-gaurkoz gazteen sozializazio esparrurik handiena, eta hizkuntza faktoreak kirolaren erdigunean jarri nahi dugulako. Hoi da, arrazoi importantenetako bat. Bigarrena, eskola eremuan euskaldundutako gazte belaunaldi berrien eskolaz kanpo jarduera nagusia delako kirola, eta horrek estrategiko bilakatzen duelako euskarazko erabilera ohiturak finkatzeko bidean. Kirolaren bitartez gaztei ikusarazi ahalko diegulako hezkuntzako gune formalaz gain, gune informalagoetan ere euskara modu eroso eta gozagarrian erabili daitekela, taldetasunaren garrantzia ere azpimarratu nahiko genuke kirolaren bitartez ere sustatzen dalako, eta azkenik kirolaren bitartez lortu daitekelako gaztek euskara bizipen positiboekin lotzea. Kirola bezala, baina beste erronka batzuk ere baitugu gazten unibertsio horretan, zer esan sare sozialek, ikusentzunezkoak, lan mundua, eta barrez. Beraz, lasai, presari gabe, baina eteni gabe, baina aurrera egin dezagun denon artean, bakoitza bere esparrutik, bere eremutik, baina alba da lankidetzan eta koordinatuak. Beraz, besterik ez, eskerrik asko berriro antolatzailei, animo eta egun hona izan. Hortetik urtera bueltatzen gara, ez da? Hain eskara daleko izulatetara, zer oso zarete, laxentatzen goz? Onda? Bai ez? Bai neska. Egun hona inara, Koko? Ez eskuta neska. Gero irtengo zara, así que, hoxe, bueno. Baina aurten ere aurpegi ezagun pila bat ikusten ditut hemen. Bai, Matriuska, hor daude berbado lagunak ikusi ditut nilen. Bai, eta ikastetxietakoak, eta aikakuak, eta bai dindaiekoak bai, eta huemakoak, eta ara! Eta zer, haiene, mintegi honetan, hasieratik baino lehenago,
hasieratik lehen egunetik eta urtero parte hartzen duen lagun bat ikusi dudala hor. Bai? Ta nor? Non ikusi etzu ba? Antxe dago, Jaime Altuna! Ta ama, ikusten ba, Jaime Altuna! Uste dut horrek izan barko lukera gure Matriuska. Jaime? Matriuska? Bueno, orduan zer esan nahi ez du, Jaime dela nire amama? Jaime amama, izan zitekeen, ez da, baina bada etxekoa. Azken finean, hemen zaudeten guztiok ere horrelaxe hartzen zaituztegu, etxekoak bezala. Bai, hori egia da, Zau, mintegi bat izan arren, badaka horrelako kutsu berezi bat. Bai, hori egia da, Zemen punta-puntako izlariak, eta ikerketak, eta esperientziak, eta proiektuak ezagutzeko elkargune berezia da mintegia. Baina azken finean, elkargunea da, saregunea. Eta aurten bideos jasoko bada ere, erabaki dugu aurrez aurrekora bueltatzia. Bai, bakizue, hartu emanak, eta begiradak, eta elkarrizketak, eta giroak, beste, abia puntu bat emateiola edo zerri. Matriuska, ze Matriuska? Uste dut Ainarak txarteltxoa aterako digulagu hemen txutxumutzuta jarraitzen badeu. Bueno, has gaitezen, tira. Has gaitezen jolasten. Jolasten? Bai, atira horrak azuten karpetak. Venga, tak, atera, Eta hor galetegi bat ikusiko duzue. Bai, batzu ja beteta izango duzue agian, ze oso goiz iritsi zarete, baina beste batzuk azken momentuan, eta txak. Bueno, galetegi hori azken finean da ikusteko zen maila dakagun mintegi hasi aurretik. Hori da, goizean zehar entzungo dituzuen itzalien inguruko galderak erantzun barko dituzue, Eta gero bukaeran, ikusiko dugu zelan zen mintzaten. Oker edo zuzen. Ze batzutan, uste dugu, baina usteak, ustel. Eta beste batzutan, intuizioak edo esperientziak, asko adierazten digu. Bueno, tira, zer topatu zue, galdetegia? Batzu buruarekin etziten dute, beste batzuk ondikan lo daude, Matriuska, ez dakit kafe hartze, bate kafea bartzu, nango batek, eta ez dakit. Bueno, zera, topatu zue, hasteko prest, bukatuta? Bai, hasteko edo bukatuta? Dana, hone kafea behar da, Bueno, 2 minututxo, tik-tak. Bukatzen zuten ian esku altxau. Parratzia lopa trasera, oso ondo. Bueno, eta bestean zer? Tartetxo bat emango diegu. Zein ara? Bien bitartean jungo geha sartzen. Ez da, bertakite, Ainara zure txana izango, ez da? Igual bai. Beste tartea utziko diogoin, tartea. Gero tartea gongoa kafiakin? Ez dakit tartea gongoa. Tarta ez dakit. Tartea bai. Bueno, asko ikasi, adi, txintxo. Ta gero arte, aio. Agur, Matrius. Aio. Txika, eskarrik asko. Bueno, hau guztia usan pizkat ikusteko ia ez nazeundeten, ez? Ez dakit bete dozuen, jokutxo bat eitxia nahi genduan, zuekin batzutan, Matriuskak esan digun bezala, uste batzuk eukitzen ditugulako, eta gero uste horiek ustela dialako, ero beste batzutan asmatzen dugu. Esperientzia asko dago pilatuta, jakinduri asko, baina batez ere esperientzia asko. Aitzatu da bebestek, ez naiz luzatuko, oso posi gaude, zuek dano gaur gurekin egotiaz, nahi detzeguz eragile guztiei, bereziki SD Ibarri, eta horratzien jarri zaigun arrateri bebai. Eskako guztauko, baina arrateri bebai, gurekin hartu emon zuzen-zuzena berak eukitzen da belako, eta, alako bide lagunak benetan eskertzeko adialako. Hazingo gara, segero badakizue nahiko germaniko ibiltzen garala, lasai atxedenaldi agongo da, mabialaren gitxiak bueltan. Hor txartuko dugu kafia, eta kafia nostian taldeko argazkiatarako dugu. Justo Eibarrek entrenamendua daka gaur, hemen.
eta nahi dugu, eta ikusiko dugu posible da, baina entrenamendua ate itxiak daude, ateak itxia daude, eta bertan dauden bitxartian ezingo genduketara, nahiko gendukean inguruan etaratzia, aber ordurako amaitxu dauta daken, eta kafia amaitxu ostian, igual zelaira hurbilduko gara, argazki ataratzeko, bale? Baina hori ere pizkat inkognita lagako dugu. Hasengo gara, lehengo izlarixa Jaime da, Jaime Altuna da, aspalditik bide lagun zoragarrixa, asko dakien pertsona bada, gizarte antropologian graduatua da, feminismoakin ere, masterrain da daka, ikasketa feministak eta generoak burutua daka, ibilbide profesional oso luzea, oso emankorra, ibilbide horretan heziketa, jolasa eta hizkuntza uztartzen dituen hainbat egitasmotan aritu da, esku hartze programa ezberdinetan, argitalpenak ere baditzu, hitzaldi ugari eman ditzu. Gaur egun ere irakasle diardu, EHUn, eta uztailean bere doktora dutza tesia aurkeztu zuen, eta gaur hemen entzuteko eta jasotzeko aukera paregabea ikuko dugu. Beraz, hitza emango diote Jaime Altunari, badator. Egunon, pixka dutxatutan nagoela beste ipamen eta inbeste kontu. Azteko eskerrik asko, igual, eskerrak ematen batzuk izatute. Denbora gutxi izaten dezu eta eskerrak ematen denbora asko pasatzen dezu, baina, arkatu. Beharrezkoa dela, eta, bereziki, aipatu duten bezala, egia da nik etxekoa sentitzen naizela. Askotan egon naiz, hemen, batez ere mai inguruak edo zea dinamizatzen, oso gustora beti. Ez dakit amama matruskak esan duen bezala ez, baina aitite aitona izateko modun ja banaiz, orduan, aitona ere sentitzen naiz, gaur gaina toki berezian. Mintegi hontan egin ditudan gauzen artean, gogoratzen detola bereziki, behin gaizka garitan hori egin niola elkarrizketa, gaina momentu berezi batean, ze justo uste izan zala, Ibarrek bigarren mailara jetxiz, ez? Ibarrek bigarren mailara jetxiz zan, edo olako, zan justo urrengo egunean, eta ala ere gaizka garitano etorri zan, zan bat erresa momentu hori, baina, etorri zan, eta, oso berezia, gaur, beste toki batean, baina, hemen prentsa aurreko zea sala batean, gustora. Eskerrik asko Ainara eta Kito, eskerrik asko ere aurkezpenean egontzaten erakundei, egiten dezuen lanagatik eta mintegi, hau laguntzeagatik. Gaur ez nator dinamizatzaile, gaur tokatzen zai pixkat hitz egitea, Ainarak esan duen bezala batez ere hitz egingo dizuet, nire azken urtetan egin ditudan ikerketa etnografikoetan, Euskal Herrian egin ditudan ikerketa etnografikoetan, ateratako idei batzuk ekarri ditut, eta batez ere Ainarak esan duen bezala iaz aurkeztu nuen tesian atean nintun, ondorio batzuk ekarri ditut zuekin elkarbanatzeko. Saiatuko naiz denbora tarte pixka batera uzten gero zuek galderak iteko edo galderak baino, zuen iritziak edo zuen komentarioak eta jasotzeko, ez? Ez da erresa egia esan, olako urte luzeetan pixkate garatutako lan bat hori, hain formatu laburrean laburbiltzea, baina, saiatuko naiz. Eta portarako 9 puntu ekarri ditut, hor, idei bat edo idei orokor bat egiteko modun gauden. Azteko ekarri dizuet, nire ikerketaren, estena, guk antropologian estena etnografikoa deitzen diogu, pasadizo bat. Ekarri dizuet,
pixkat kokatzeko itzengo dudan gaian inguruan. Bueno, izenburua hizkuntzaren funambulistak, hori da pixkat nire tesiari jarri nion izenburua, gero ikusiko dezue zergatik, eta, bueno, gaurko hitzaldiaren izenburuari gehitu diot, adien genero eta hizkuntzaren arteko orekak eta desorekak. Baina esan dakoa, lehenengo ekarriko izuet, pasadizu bat, bai. Nire ikerketa batez ere, nik azken urtetan egin dudan ikerketa izan da, gazte, aur, gazte, nerabe, hortxe, ibili naiz, hizkuntza praktikak, hizkuntza ideologiak, hizkuntza dinamikak aztertzen aritu naiz, hizkuntzaren antropologian ikuspegitik. Eta batez ere, nire ikerketa etnografikoa, batez ere izan da eskolatik kanpo eta familitik kanpoko eremuan. Nolabait, eremu ez formala deitzen dugun hori, aisialdiko eremu monitorizatua. Aisialdia, baino ez erabat informala dana, ez lagunartekoa, baizik eta, aisialdian ibili naiz, aisialdi taldetan, aisialdi programetan, eta nire tesirako batez ere kirol eremuko edo ariketa fisikoa dagoen eremuko zenbait taldetan aritu naiz. Tartean dantza taldetan ere egon naiz. Olako pasadizo bat, behin Legazpin negola dantza txapelketa baten finala zan, neraben dantza txapelketa finala zan, eta parte hartzen zuten, ni hain nintzen zenbait dantza taldeetan, behaketak eta elkarrizketak egiten zenbait dantza taldeetan, eta txapelketa horren finalean parte hartzen zuten nik behaketak eta elkarrizketak egiten nintzen zenbait nerabek parte hartzen zuten, orduan jo nintzen finalera, horre nintzen, final osoa ikusten, ikusi izan dituzunen edo egon izan zareten golako finalak, golako txapelketetan, dia oso, txapelketak, badia, doinu bat, etengabe errepikatzen da, eta dantzari bakoitzak egin behar du, dantza oso errepikakorra dan zerbait, horregatik da pixkat koreografia errepikakorra da, etengabe, gaina luzatzen da, igual kasu honetan 3 orduz luzatu zen, egin zan, bukatu zanean hurbildu nintzen, ezagutzen ditun nerabe hoien gana, ze, postu honak lortu zituzten, eta zoriontzea, eta hurbildu nintzenean, horre mutiko baten amak, santzian etorri izan, eta santzian nik ez duen ezagutzen bera ama, baina santzidan hor eskezakit ikusten da? Beko, ez, justo. Bale, osake, gaur, nik irakurriko ditut, ze uste denak azpian jarri ditut. Esantzian, ama honek esantzian, badaki zein zaren, ze nire semeak unas izenak aldatua daude, anonimoa. Unasek kontatu izan dit, egoten zarela hor, behaketak iten entsaioetan, elkarrizketak iten, eta ikertzen ari zehala hizkuntza kontuak, eta ni bai, eta hori esan eta segituan esan zian, Unasek eta bere lagunek euskeraz desente egiten dute, beraien artean desente egiten dute. Eta ondoan zegoen beste heldu bat, eta heldu honek esan zuen, bai, euskeraz egiten dute, baina gaizki, mehatzen eta horrelakoak esaten dituzte. Mehatzen pixa egin, bai. Pasadizo bat, besterik ez, baina, ekarri detola sarrera moduan zeirutzen zait, bi esaldi hauetan pixka laburbiltzen da gazteen inguruan eta oroar, igual, euskararen inguruan azken hamarkadetan, dauden sarreran ere aipatu da, ez? Ditugun
bi kezka edo laburbiltzen dira hortan. Bai? Lehenengo esaldian, segurazki, soziolinguistika garaikidea nagusiki nola ulertzen den ikusten da. Ez? Ba, nolabait, asko egiten duguna soziolinguistikan da neurtu. Bai? Neurtu, euskeraz egiten dan, ez dan egiten, zenbat egiten dan, zenbat dakigun, zenbat ez dakigun. Hori da pixka soziolinguistikan azken hamarkadetako gako garrantzitsu bat zenik hizkuntza azterketak etnografia ikuspegitik egin izan ditudanean, neurtu gutxi neurtu dut. Baina ama honek segituan lotu zuen hizkuntza ikertzen nahi da, orduan esan bar diot nire semeak eta bere lagunek euskeraz asko iten dutela, pixkat neurtzaren kontu hori. Eta bigarren esaldian errepikatzen dan, edo planteatzen da auzi bat, nik uste etengabe errepikatzen dan auzi bat, ez? Gazteen euskeraren ezagutza eta erabileran arteko ustezko arrakala, ez? Hori da bigarren esaldiarekin lotzen dana, egia da, ez da zalantzan jartzen euskeraz egiten ez dutenik, ez, nolabait, egiten dute, baina bai kasu honetan zalantzan jartzen duenan egiten duten hori euskera ote den edo ondo egiten duten gaztelaniazko hitz ugari sartzen dielako. Nolabait, planteatuko duana gaur lehenengo idei bezala, heldu euskaltzaleen begiradapean ez gazten hizkuntza praktikek ez dute espero zena betetzen. Nolabait, kezka dagoela beti gazten praktiken, dinamiken inguruan. Hau da, neraben esperientzia linguistikoa arazo bihurtu dala azken hamarkadetan. Kezka da, etengabe gazteak eta euskera aipatzen deguna, eta esan daiteke, eta hau, Patxi Juaristi bezalako ikerlariek eta planteatu dute soziolinguistikan arloan Euskal Herrian azkeneko hamarkadetan ze arlo ikertu dien edo ze arlo aztertu dien planteatzen dienen, ikusten da gazteak eta euskera bai dala nolabait soziolinguistikan garrantzi desiente duen esparru bat, ez? Nolabait gazten auzi gisa izenda dezakegun markoa eraikin dala. Nolabait badagola etengabe euskeraren inguruko ikerketetan Euskal Herrian badago gazten auzia deitu dezakegun hori oso presente dagola, ez? Eta gainera gazten auzia beti kezka, arazo, problemarekin lotuta, bale? Eta gaina, nik egin ditudan ikerketetan konturatu naiz bai helduekin hitzein izan dudanean eta bai nerabekin hitzein izan dudanean konturatu naiz ikuspegi arazotsu hau oso txertatua dagoela. Hau kezka hori etengabe ateratzen da bai helduen diskursoetan, baina baita neraben diskursoetan ere. Nolabait nerabek errepikatzen dituzte etengabe arazo horren diskursoa, bai. Nik uste dut, hau, ulertu behar dela bizkat marko zabalago batean, eta neraben kasuan nik uste dut ulertu behar dela nerabe kategoria sozial bezala nola ulertzen den horretatik. Ze irutzen zait nerabezaroa eta nerabetasuna, nahiko kontzeptu historikoki esan dezakegu nahiko kontzeptu berria da nerabezaroa. Duela 100 urte nerabezaroa kontzeptu bezala etzan existitzen. Eta nerabezaroa kategoria sozial bezala beti eraiki izan da krisi, kezka, transizio, ezegonkortasunarekin lotuta.
Bai, beti nerabezaroa gaur egun ere edozein gai sozial aipatzen dela eta nerabezaroarekin lotzen bada, normalean beti arazoarekin lotutako kategoria bat izango da. Bai? Orduan, euskararen kontuekin ere nahiko modu naturalean ere lotu izan da nerabezarotasuna krisiarekin, ezegonkortasunarekin, nolabait igaro bide transizio garai batekin, pixkat ezegonkorra denarekin. Orduan, horregatik iruditzen zait importantea lotzea hitz egiten dugunen nerabe eta euskararen inguruan pixkat marko hori kontuan hartzea eta kontutan hartzea hori hor dagoela. Nerabezaroa kategoria sozial bezala arazoarekin lotzen denez, agian errexea da ere euskararen kontuetan horrela lotzea. Horri buruz pixkat hausnartuko dut gaur, ekarri dizkizuet puntu batzuk horri buruz komentatzeko, baina ekarri dizuet batez ere ikerketa etnografikotik ateratako idei batzuetatik. Nire ikerketa etnografikoa, hor izenburu luze hori dauka, hizkuntzaren fonambulistak eta gero beste guztia. Hizkuntza sozializazioa ikertu dut, hizkuntza sozializazioa nerabekin kirol arloan, labur esan da. Eta ni fijatu naiz batez ere, saiatu naiz gurutzatzen hizkuntza, adina eta generoa. Horregatik gaur ekarriko ditudan ondorio batzuk 3 elementu horiek uztartzen ditu. Pixkat kokatzeko zer egin dudan, batez ere erabili ditut 3 eremu horietan, 3 eremu edo jakintza eremu horietan horietako tresnak erabili ditut, alde batetik hizkuntzaren antropologia erabili dut, ez da hainbeste soziolinguistikatik ikertu, gehiago hizkuntzan antropologiatik, agian hori Euskal Herrian hainbeste egiten ez den esparru bada, baina tradizio luze duen esparru bada. Gero, haurtzaro eta nerabezaroaren etnografiak eskaintzen dizkigun tresna batzuk erabili ditut, eta baita ere, nire ikasketak edo master ikasketak genero eta feminista zirenez, hortikan asko jaso dut ere, eta hori aplikatzen saiatu naiz. Egon naiz, 10 taldeetan egon nintzen, ikerketa hau egiteko, 10 praktika komunitate, futbol, eskubaloi eta dantza taldeak ziren, guztira 150 neraben hizkuntza praktika, bizipen, ideologiak eta gogoetak jaso nituen, eta, hau izan zen egin dudan lan etnografiko bat, baina, azken urtetan beste ikerlariekin beste antzeko lanak egin ditut, orduan, pixkat esan daiteke denak uztartuak diala. Hor jarri zuet ere, irudi batzu, ikusteko, gure ikerketan pixkat idei bat egiteko. Guk ikerketetan egiten duguna da, taldeetan egon, behatu, hitz egin, modu informalean, elkarrizketak formalak ere egin nerabekin, talde dinamika batzuk proposatzen dizkiogu eztabaida taldeak egiteko, sortzeko eztabaidak, hausnarketa, gogoetak, ikerketa hauek duten ezaugarri nagusia da denbora desiente pasatzen dugula beraiekin, ez da inkestan bitartez egiten dan ikerketa bat, baizik eta egoten beraiekin. Orduan, txan daiteke, nik gaur ekarri ditudan gauza asko dira nerabek kontatu dizkidaten gauzak. Beraiek hitzak ikusiko dituzue ekarri ditudala, eta
bai saiatuko naiz pixkat zabaltzen begirada, eta ez dut hitz egingo bakarrik neraben hizkuntza praktikei buruz, baizik eta saiatuko naiz neraben hizkuntza praktiketatik abiatuta hizkuntzari buruz, egungo hizkuntzari buruz modu orokorrean hitz egiten iruditzen zait azkenean galdera edo niretzako gure ikerketetan, nerabekin egiten ditugun ikerketetan, lehenengo galdera interesgarria da, lehenengo galdera edo zer esaten diguten nerabek beraien hizkuntza bizipenen inguruan, baina nire ustez interesgarriago da bigarren galdera, ez? Zer erakusten diguten nerabek egungo hizkuntza egoerari buruz, bale? Zer esaten digute oroar hizkuntza egoeraz nerabek, zer esaten diguten edo zer ikusten dugu beraien praktiketan hizkuntza egoerari buruz. Bueno, puntu hauek ekarri dizkizuet komentatzeko, bai, hauek ekarri dizkizuet, ikusten dira, takit, nabil pixkat, bai. Bueno, 5 puntu horiek ekarriko ditut, saiatuko naiz laburtzen, ze puntu bakoitzari buruz luze hitz egin genezaken, bai? Lehenengo hizkuntza sozializazioa eta gazte kulturaren eraginaz arituko naiz, Estibaliz Alkortak aipatu du, ez? Gazte kulturaren garrantzia eta hor ditugun erronkak, ez dut askoz gehiago esango, zen ikusten hor aipatu ditun puntu horietan ondo laburbiltzen dian guk ateratako ondorioak, eta hortik hasiko naiz, besteak gero komentatuko ditut. Bai, ikusi sozializazioari buruz, hizkuntza sozializazioari buruz, bai ikusi dugu lehenengo idei oso logikoa dana, baina batzuetan ahaztu egiten zaigula da, sozializazio prozesuaren baitan nerabek eskuragarri dituzten hizkuntzak erabiltzen dituzte. Hau da, naiz eta gure diskursoak, gure nahiak edo gure helburuak beste batzuk izan, azkenean beraiek dituzten hizkuntzak edo errekurso horiek, tresna horiek erabiltzen dituzte. Egia da, badaudela elementu batzuk nolabait eragina dutenak hizkuntza bat edo bestea gehiago edo gutxiago erabiltzeko. Nik batzuk ikusi ditut edo ondorioztatu dut batzuk garrantzi gehiago edo gutxi dute eta batzuk aipatuko ditut. Alde batetik, jakina denez eta ikerketa askotan agertzen zaigunez, testu inguru lokalak, herriak edo auzoak eragina handia du neraben hizkuntza praktiketan. Ez da gauza bera, herri batean bizitzea edo beste herri batean bizitzea. Baina hori ikusi dut, ez dela bakarrik errealitate esan dezagun errealitate soziolinguistiko berak eragiten duena. Baita eragiten duen iruditegi kolektiboa errealitate lokal horren inguruan. Eta gure ikerketetan asko agertzen da, nolabait, herri bati lotutako irudi hizkuntzari dagokionez, eta gaina askotan ateatzen da dikotomian. Gure herria euskalduna da, baina herri hori erdalduna da, hola pixkat, gure herria euskalduna eta ondokoa erdalduna. Eta horrek eragina du. Ez dakit, nola baite hizkuntza erabileratan iruditegi hori, imagin hori, nola identifikatzen dugun herri gisa edo herritar gisa eragina du, edo behintzat hizkuntza praktiketan eragin pixkat baduela ondorioztatu dugu. Gero beste gauza bat ikerketa askotan atatzen dana, eta gaur egungo nerabentzat eskola da euskararen erabilerarekin lotura handiena duen esparrua. Hori, ez da ezer berria, baina hor dagoena eta aipatu behar dana. Nerabe gehienentzat eskola da.
euskararekin lotutako esparru nagusia. Bai? Hor nabardurak topa ditzakegu, ez da gauza bera eskola batean matrikulatua egotea edo beste batean, edo herri bateko eskola batean edo beste batean, eta, nik uste hor pixkat nabarduraiek ikusi bardia norekin, nun eta noiz. Hau da, norekin eskola izan da ere euskararekin gehien lotzen den esparrua, eskolan barruan ere norekin, irakaslekin gehiago hitz egiten da euskeraz adinkideen artean baino, nun gelan gehiago patioan baino adibidez, eta noiz. Lehen hezkuntzan gehiago, DBH-en gutxio, hori nabardura horiek ere kontuan hartu behar ditugu. Familia eta euskararen arteko loturan, ondorioztatu dudana da, eta ikerketan herri soziolinguistikoki oso euskaldunetan ere egin dut, baina ondorioztatu dudana da, familia eta euskararen arteko lotura eskolakoa baino askoz anitzagoa dela. Eta ia edo nerabe askoren edo gehiengoaren errealitatea dela, familian beti daudela euskeratik urrutiago dauden pertsonak, euskeraz ez dakiten pertsonak. Ez eta familia nuklearra erabat euskalduna izan, askotan edo gehienetan jaso ditudan zaipamenetan da, baina ez dakit zelen guzuekin, edo aitonak ez dakit, edo amonak ez dakit, hau da, familiaren errealitate soziolinguistikoa anitzagoa da. Eta horre ere, iruditegia asko funtzionatzen duela. Neraben artean, ez dakit, zure familia ardalduna bada, nahiz eta euskeraz egin, askotan, zure hiztun profila, ez da lotzen erabat euskaldun den profilarekin, eta horrek ere ondorio batzu ditu, baina horiek ez ditute aipatuko. Hau da, errealitatea eta irudia ere badu garrantzia kasu hontan. Azkenik, eta niretzako esparru hori aztertu dudalako batez ere, eta iruditzen zaidalako hor gabezia handia ditugulako, nerabekin egindako elkarrizketetan eta behaketetan jaso dudana da eremu ez formalean euskararen presentzia asko txikiagoa dela beste eremuetan baino eremu soziolinguistiko oso euskaldunetan ere. Hau da, nolabait nerabeak lagun artean mugitzen diren eremuetan, fisikoak eta virtualetan, euskararen egitura mehea dela. Eta euskaliztun gazte askori eskolatik kanpo zaie euskara topatzea. Eta zaie ondorioz euskara erabiltzea. Hori Estibalizek aipatu du orduan, ez dut gehiago sakonduko. Baina bai iruditzen zait, eremu ez formala eta informala, nahiko euskararen ikuspegitik nahiko egitura mehea dula, ez? Eta hor iruditzen zait, azpimarratu nahi dut, aipatuko dut bakarrik, baina nolabait hau solotuta dago gazte kulturarekin. Eta gazte kultura nolabait globala. Gazte kulturak eragina handia du hizkuntza praktiketan, hizkuntza sozializazioa, eta uste beharrezkoa dela ulertzea neraben hizkuntza praktikak gazte kultura testuinguru orokor horren baitan. Eta hortan gaur egun ez du jola lehen aipatu dudan faktore lokala. Gaur egun gazte kultura global horrek eragina du nerabe gazte aur guztiengan. Iristen da toki guztietan. Orduan hori kontuan hartzea iruditzen zait oso importantea dela. Beste puntu bat, nola hitz egiten dute nerabek. Nolabait, hizkuntza praktika horiek zehatzak nolakoa dira. Horren inguruan gehiagin naiz luzatuko, baina ekarri ditut bi testigantza
gazte batzuena. Lehenengoa irakurriko ditut, bueno, igual irakurtzen da, baina, bueno, hau, zakit, entzun badia zue bestetan, hau beti jartzen dut, bueno, elkarrizketa bat iten nahi nintzen Pasaian, nerabe batzuekin, eta galdetu nien, ez, kalean ze hizkuntza entzuten da, nola hitz egiten duzue. Eta, bueno, esan ziate, elkarrizketa iten nahi nintzen, 3 neskarekin, eta batek santzian kalean normala, ez da euskera eta ez da erderaz. Eta galdetu nien, eta zer da normala. Eta hor zegoen beste neska bat pixka despistatua zebilen elkarrizketan, eta galdetuzun, elke, enaiz enteratu, ez, eta orduan besteak esan zuen, zer da normala? Ba hori da normala. Elke enaiz enteratu. Bai? Hori da bat, eta beste elkarrizketa batean, hau ere izango litzateke, nola hitz egiten dezue? Bueno, euskainol hitz egiten dugu, osea, mezkla. Mezkla bat, osea, en plan, eta beste batek, hitzak mezklatzen bezala. Eta beste batek, bueno, hasierakoak, hoi da, hartzen, bueno, hemen ja ikusten da nungoa da, baina hartzen dituzu euskerazko hitzak eta gaztelaniazkoak eta hola hitz egitezu. Bai, hizkuntza mezklatzea, hizkuntza normala, azkenean nerabe hauentzat, hizkuntza normala da gaztelania eta euskera eta ingelesa puntu bateraino, hegoaldean, hori da hizkuntza normala egitea. Bai, nik, bueno, batzuetan planteatzen dau, ez dakit, helduen ikuspegitik planteatzen da, bueno, zerbait, ez dakit nola esan, bueno, nolabait nik ikusi dudana da, honen atzean arrazoi ezberdina daudela, ez dago arrazoi bakarra, batzutan simplifikatzea jotzen dugu, baina nik uste arrazoi ezberdina daude. Zenbait kasuetan gaitasunarekin lotutako arrazoia daude. Bai? Gaitasun gabeziarekin, nolabait nahasteak laguntzen digu, nolabait ditugun gabeziak gainditzen, ez bakarrik gaitasun gabeziarekin, batzuetan ere, esan ez bakarrik euskerarekiko ditugun gaitasun gabeziarekin lotuta baizik eta batzuetan ere, zenbait neraben kasuan, gaztelaniaz ere gaitasuna dutela adierazteko balio die honek. Bai? Nolabait esateko, bueno, bai, euskalduna gea, baina gaztelaniaz ere badakigu, eta orduan pixkat hizkuntza mezklatzen dugu nahita. Badauka ere autoestetikotik, bai? Eta gezurretan aritzea hori jarrietz batzuk, nerabe batzuk hala aipatu ziaten. Bai, gezurretan aritzen gera. Hau da, nahita iten dugu. Esan nahet, hasieran jarri dizudan Legazpiko anekdota hortan, heldu horrek esaten du mehatzen eta olakoak esaten dute, eta egia da, olakoak esaten dute, beste bateke esaten zian, bai, nik batzuetan etxera jun ordez kasara esaten dut, baina nahita esaten dut. Zanet, nerabe horiek badakite pixa egiten esaten, baina erresago da pixa egiten esatea mehatzea baino, ez? Baina nolabait gezurretan nahita aritzen dira, nolabait ematen dielako ez dakit, gazte hizkeraren kutsua nasketa horrek ematen dielako, bai? Eta horrek gainera, nolabait nik bintzat lotzen dut gazte nortasun, gazte identitate edo subjetibitate batekin, bai? Orduan, badago puntu estetiko bat ere, gezurretan aritze puntu bat, badago pertenentzia nahi bat ere, gazten erabe kolektiboari pertenentzia modu bada horrela hitz egitea, bai? Modu ezberdin bat. Badago ere ezmarkatua izateko nahi bat, bai? Eta hau, bueno, Catherine Bullarrek, ikerlariak planteatzen duen kontu bada, ez dakit, batzuetan euskera hutsez hitz egitea oso
bertazkotasunarekin edo oso esentzialtasunarekin edo oso identitarioa izan daitekeen kontu bat bezala ikusten da, eta orduan, bi hizkuntzak nahastea nolabait neutro izateko, eta hizkuntza bat edo beste aukeratzeari uko egitea ere izan daiteke. Nolabait esatea, etengabe gaude, euskeraz hitz egin, etengabe gaude gaztelaniaz ere agintzen zaigu gaztelania dela hizkuntza hegemonikoa eta hori, gu tarte hortan gelditzen geha, eta nolabait pixkat modu ez markatuan, ez neutroan gelditzen gera. Anonimotasunerako bidea izan ziteken. Eta badauka hitz egiteko modu honek ere pixkat protesta moduko kutsutik ere badu. Nolabait, nik uste zenbait elkarrizketetan jaso dut resistentzia eta protesta keinuntzat ere hartzen dutela nerabek. Nolabait, helduen diskurso kontraesankorraren aurkako protesta moduko bat, ez? Nolabait, esan ez, guri etengabe ari zeate euskeraz egiteko, baina guk ikusten dugu gure esparrutik kanpo helduen munduan, modu egituratuan, ez dut esaten nire aita aman arteko elkarrizketatxo horiek baizik eta egitura bezala, helduen mundua gaztelaniaz funtzionatzen duela ikusten ari geha. Orduan, pixkat protesta modu bat ere adierazten dute. Hizkuntza ideologien inguruan, hau litzateke 6. puntuan, hemen lauki hontan saiatu naiz labur biltzen nik jaso izan ditudan hizkuntza ideologia edo diskurso ezberdinak. Badakit gaur egun ideologia kontzeptua zaukala oso fama ona, ez? Baina, nik aldarrikatzen dut ideologiaz hitzein behar dugula, ezkutatu dezakegu, baina azkenen hizkuntzen inguruan ideologia daude, eta beti egon dira, eta etengabe errepikatzen dira. Nik ikusi izan dudana, ondorioztatu dudana da, nerabek txikitatik mota ideologia, hizkuntza ideologia mota ezberdinak jaso izan dituztela, eta hor badagola hizkuntza ideologian zirkulazio bat. Haude hizkuntza ideologia mota ezberdinak, eta horiek nerabek beraien diskursotan aipatzen dituzte. Ez da nerabe bakoitzak hizkuntza ideologia bakar bat duela baizik, eta hor nahastuta daude hizkuntza ideologia ezberdinak, nerabe talde berean egon daitezke ideologia ezberdinak, eta inkluso pertsona bakoitzaren baitan aipatu daitezke diskurso ezberdinak. Hor labur bildu ditut ideologia horiek, batez ere, bi bloketan banatu ditut, batzuk izango lirateke euskararen aldeko representazioak edo diskursoak, eta besteak liberalismo linguistikoaren aldeko diskursoak. Azalduko ditute banan adibide batekin. Euskararen aldeko representazioak oso presente dauden eraben artean. Beraiek batez ere eskolaren bitartez, eta batzuk familien bitartez, jaso dute nolabait euskeraz mintzatzea eta jakitea zerbait positiboa eta desiragarria dela, eta beraiek hori jaso dute, eta nik ez dut jaso diskurso horren aurkako olako, ez dut aurkakotasun handirik jaso horren inguruan. Jaso duana gehiago izan da, nolabait gaztek ulertzen dutela diskurso hori, ideologia hori ulertzen dutela eta bat egiten dutela ideologia horrekin, baina nolabait gehiago ulertu, nik ulertu eta paso, definizioz planteatzen dut, nolabait ez da xola edo agertzen dira diskurso horren indiferentzia puntu bat agertzen dutela. Ulertzen dute, eta gaina ulertzen dute eskolan irakaslek
hori esan behar dietela beraiei, nolabait barneratu dute, naturalizatu dute diskurso hori, baina gero ez dirudi gehiegi mobilizatzen dituenik. Ez du ematen beraiek gehiegi, ez dakit nola esan, oso barnetik sentitzen duten hori. Bai, da diskurso bat, ez dakit, pixkat indiferentziarekin lotuta gehiegi. Ez dakit, adibide tipikoa galdetzen nienen nola sentitzen zarete irakaslek esaten dizutenen euskeraz hitz egin ta hola ta. Bueno, ulertzen dugu, bai. Eta orduan, beraien esaten digutenen euskeraz egiten dugu, baina, bueno, alditen dutenean, jarraitzen dugu gurean, ez? Bai, ulertzen dute, ez? Eta gainera, zaurgarritasun kontua, ahuldutako hizkuntza dela, eta badakite, aspaldiko hizkuntza, zaindu behar dugun hizkuntza, hori errepikatzen dute diskurso hori, eta gaina, bueno, benetan errepikatzen dute, baina ez du ematen subjetibitate mobilizatzaileak izan daitezken, euskararen aldeko mobilizatzaileak izan daitezken subjetibitateak eraikitzeko gehiegi balio dien. Identitatearen, nortasunaren, gutasunaren diskurso ere presente dago, jaso izan dut, eta batzuk aipatzen dute, ez? Gure hizkuntza da, nire hizkuntza da, bueno, olakoak ere jaso izan ditut, baina hau ere ez dut ikusten momentu honetan asko subjetibitateak eraikitzeko asko balio dien edo behintzat oso mobilizatzailea ote den. Beste alde daude pixkat marko liberalarekin lotutako diskursoak. Nik elebakartasunaren ideologia, hobe da bakarri gaztelaniaz egitea, zertarako euskera, horren inguruko diskursoak ez ditut jaso, apenas ez ditut jaso. Badago, badakit, baina nik uste oso minoritarioa da, edo bintzat, hola publiko edo bintzate adierazteko modukoa ez dela hain zabaldua, nik ikertu duan esparruan bintzat. Baina diskurso merkatu librearen edo diskurso neoliberal eta, edo liberal de bakoitzak nahi duena egingo duen diskursoa bai oso presentea dago neraben artean eta segurazki besteen artean ere. Bai, nolabait egiturazko baldintzei erreparatu gabe, nolabait askatasunaren individualaren aldarria etengabe agertzen da. Hor jarri dizuet pixkat paradogikoa den elkarrizketa baten zatia, euskeraz Anderrek planteatzen du, bakoitza nahi duen egingo du, diskurso liberal hori, bakoitzak aukeratuko du, individualki zer egingo du. Eta justo Mateok planteatzen digu gaztelaniaz, zaurgarritasunaren diskursoa. Sí, no es obligatorio, pero a mí no me gustaría que se perdiera la lengua, ez? Pixkat paradogikoa da, eta pixkat erakusten du nola ideologia hauek zirkulatzen ari dian, ez? Pertsona nerabe hauen artean. Baina ikusten dudan euskararen aldeko subjetibitateak oso sendoak eraikitzeko diskurso hauek printzipioz dutela indarra hondirik momentu honetan. Horren inguruan ikuste eta hausnartu behar degula, Katalunian ari dira horren inguruan, lenguan ikusi nun, pixkat diskurso mota ezberdinak, sujetu eta gaien inguruan planteatzen hasia diala, igual horren inguruan ere gehiago hausnartu inbarko genuke. Generoarekin lotutako, genero aldagaiarekin lotutako bi ideia ekarri ditut, denboraz, hortxe nabil. Saiatuko naiz labur azaltzen zer ondorioak atera ditudan. Hizkuntza eta generoen arteko lotura hau ikertzeko tradizioa handia dago hemendik kanpo, munduan zehar desiente aztertu da hizkuntza eta generoen arteko lotura,
hizkuntza gutxitua daude testu inguruetan ere aztertu izan da, eta orokorrean atera dan ondorioa esan daiteke dela, hemendik kanpo indian ikerketetan generoak badula eragina hizkuntza praktiketan eta dinamiketan, bai? Baina, bigarren ondorioa ere orokor atea daitekena aztertuta egin dian ikerketa ezberdinak munduan zehar da, eragina dula generoak, baina beti ez dula modu berean eragiten. Hau da, ezin degula, simplifikatzen, ezin degula esan, gurea bezalako testu inguru guztietan beti emakumeek X egin dutela. Edo ezin degula esan, gurea bezalako testu ingurutan beti gizonek, ez dakiz zer, erabilera izan dutenak eta emakumeek hori ezin da ondorioztatu. Ondorioztatzen dute ikerketek da oroar, testu inguruaren espazio, denbora, garaian arabera, gauza batzuk gertatzen diala edo beste batzuk, baina genero bidezko botere harremanek eragina dutela hizkuntza praktiketan. Ia da Euskal Herrian ez degula gehiegi ikertu azken hamarkadar arte kontu hau, ia da azken hamarkadan aktibatu diala kontu desiente, honen inguruan, bai ikerketak, bai hausnarketak, buruak idatzi dira, besteak beste ere azken 6 urteetan, uste dut HPS-ek ere aktibatu du aholkularitza, aholku talde bat hizkuntza eta generoen inguruan, nik uste hor gauza oso interesgarriak egiten nahi dira, baina, hasia gea, oraindikan nik uste ondorio oso orokorrak ateatzeko modun ez gaude. Egia da, adibidez, erabileraren inguruan ere soziolinguistika klusterrak kale neurketetan ere azken urtetan hori berariaz neurtzen duela, eta hor ateratzen nahi dan ondorio orokor bada oroar adinekoak kenduta beste adin tarte guztietan lurraldez eta herri ia guztietan neskek euskeraz gehiago kalean egiten dutela mutilek baino, emakumek gehiago egiten dutela gizonek baino. Hori bai, diferentzia txikia da, baina esanguratsua da diferentzia txikia izanik ere toki guztietan, beti emakumek toki guztietan, ia guztietan, emakumek beti euskara gehiago egiten dutela gizonek baino. Nik bi kontu ekarri izkizuet gaur, gauza gehiago atea dian ikerketa, baina bi ekarri izkizuet, eta bada, lehenengoa da lotura du pixkat gorputzarekin edo praktikekin. Nik hizkuntza praktikak aztertu ditut, baina praktika kontestu zehatz batean, eta da kirol edo fisikoarekin duen lotura esparru horretan. Eta bai ikusi dut, mutilen gorputzei eta nesken gorputzei bideratutako ezaugarriek eragina dutela batzuen eta besteen komunikazio estiloetan eta hizkuntza praktikoetan. Hor, ez dakit, modu oso simplista batean agian, baina 15 urteko neska batek planteatu zian, mutilak brutuago edo hitz egiten dute eta neskak txintxuago. Hor, errepikatzen dan kontu bat elkarrizketetan da, mutilek ez dute esaldi edo ez dute elkarrizketa luzeak edo eukitzen. Oso esaldi labur, motzak, oso lotuta kirol esparruan erabiltzen dan. Esaldi motzez osatutako, askotan emozioekin lotutako baserrea, tristura, poza, hoiekin lotutako hitz egiteko moduak eta hor, nik uste hitz egiteko estilo horiek bai segurazki lotuta daude maskulinoa interpretatzen den hitz egiteko estiloarekin eta femenino interpretatzen hitz egiteko estiloarekin, eta hor segurazki, edo nik ikusi dudanan arabera,
estilo maskulino, indarra, oldarkortasuna eta adirazteko estilo horretan gaztelania makulu erabilgarriago egiten da askotan. Bai? Adibide tipikoa, iraintzeko, haserretzeko garaian gaztelania askoz erabilgarriago iten zaie. Eta nik uste hori bai dagoela askoz lotuago maskulinitatearekin, feminitatearekin, baino. Ez du esan nahi, neskek ez dutela horrela hitz egiten. Eta nik nire ikerketan jaso dut askotan neskek horrela hitz egiten. Batzuetan maskulinoan hitz egiten horrela. Hoi kuriosoa bada, edo ez hain kuriosoa. Neskek ere hitz egiten dute, eta nik uste hori ere bada kontu bat adierazin behar dela. Hitz egiteko moduetan, estiloetan, desberdintasuna daude, baina berdintasunak ere badaude. Berdintasuna handiak eta gainera neskek pixkat genero asimetriari aurre egiteko ere zenbait hizkuntza tresnak erabiltzen dituztela, nolabait, beste botere bereizketa hori pixkat apaltzeko, ez? Adibidez hori, zatartzat hartzen den hizkuntza hori bereganatuz. Bigarren puntua aipatu nahi dudana da hizkuntzaren zaintzearen ardura. Bai, hau bai da gauza bat desente edo pixka bat aztertu izan dana Euskal Herrian nola azken 150 urtetan besteak beste kontu batzuekin batera emakumeari hizkuntza zaintzea eta transmititzearen ardura eman izan zaiola. Bai, momentu historiko ezberdinetan hori izan da emakumearentzat nolabait ardura esango genuke politikoa ere utzi izan zaiona, ez? Zuen ardura emakume bezala, euskal emakume bezala da euskera erakustea, euskera transmititzea, euskera zaintzea azken fina, bai? Hori nolabait aipatu izan dugu askotan, horrek nolabait izan du bi ondorio, alde batetik ardura positiboa da, ez? Nolabait, zuek zaindu, transmititu barrezu euskera, bai? Baina kontra ere etorri izan zaio zenbait momentuetan, euskera momentu okerrenetan zegoen garaietan, nolabait ere emakumeari leporatu izan zaio, ez? Zuek zeatela, zuek zarete, nolabait, euskeraren galeraren errudunak, ez? Orduan, hori gertatu izan da. Gaur egun, nik nerabekin egin dudan ikerketan, ikusi dut, rol femeninotzat hartzen diren zaintza eta transmisioa euskerarekin nolabaiteko lotura izaten jarraitzen duela. Ikusi dut, badagola oraindikan faktore hori bizirik. Eta hori, beste datu batzuetan ere ikusten da, euskeraren biziberritzeren aldeko ekimenetan, euskeraldia adibidez, euskera abentura, nesken parte hartzea asko zaundiago dala mutilena edo gizonena baino, hori ikusten da. Eta nik aztertu ditudan taldetan ikusi dut oso garbi institutotan, DBH-en sortzen dian euskera taldeen konfigurazioetan. Hitz egin dudanean nerabe hauekin, batzuk parte hartzen zuten euskera eskoletan sortzen dian, voluntario dian euskera talde horietan, eta hor ikusten zen, neskek askoz gehiago, edo ia bakarrik neskek parte hartzen dutela talde horietan eta mutilek ez. Mutilek bitartean futbolean ari dira. Hor bai ikusi dut alde batetik, euskera talde hauetan ez parte hartzearen arrazoi bat egon daiteke mutilek identifikatzen dutela eremu hortan, eremu hori oso instituzionalizatutako eremuarekin, eskolarekin eta oso instituzionalizatua dagon eremu batekin. Gero, askotan horre planteatzen dien kontuak ere zaintza eta ardurarekin lotutako jarduerak izaten dira. Zuek
nerabeak jungo zeate haur txikien gana eta ipuinak kontatuko dizkizue, ez dakit, agian horri lotzea feminizazioarekin lotutako ekintzak izatea ere pixkat, badauka garrantzia. Eta batez ere prestigio eta kapital simbolikoarekin ez diala lotzen, ez? Hor badago, eta igual bai pentsatzen dute mutile deportearekin daudela, eta nola euskera taldea ez dan deportea egitea, pues esaten dute, hori ez da niretzat bezala, ez die aportatzen olako kapital simboliko sozialik, ez? Bueno, bukatzeko puntu hau eta bukatzeko, iruditzen zait hizkuntza erabileraren bidez eta hizkuntza gutxituaren aldeko ekimenen bidez sortzen diren desberdintasun hoietan generoak baduela garrantzia. Azken garaian sortu da marko diskursibo bat, ez igual gehiegi zabaldu dana, baina segurazki euskalgintzan pixkat aipatu izan dana da euskararen erabileraren feminizazioaz edo euskararen inguruko mugimendu sozialen feminizazioaz eta hitz egiten hasi gara, eta nik uste aldatu inbarko genuke marko diskursibo hori, eta agian erderen bidezko maskulinitatearen erainkuntzaz hitz egin barko genukela. Bestela, irutzen zait berriro ere, nolabait, arriskua dugula, motxila edo ardura emakumeen gainean uzteko. Nolabait, feminizazioa hitz egiten dugunen berriz ere ardura emakumeen gainean uzten dugu. Agian, marko diskursibo aldatuta, agian, beste modu batean pentsatzeko eta aukera daukagu. Justo atzo irakurri nun azkeneko jakin aldizkaria, oso interesgarria, por cierto, gomendagarria, Oian Aranak idatzitako artikulua eta momentu batean aipatzen du emakumei exigentzia handia eta aitortza txikia egiten zaiola bertso esparruan eta gai jartzaileei buruz hitz egiten du, baina iruditzen zait emakumei exigentzia handia eta aitortza txikia honetarako ere balio digula eta agian marko diskursibo aldatuta lagundu ezakegula hortan. Edonola ere, hizkuntza eta generoen arteko harreman hau harreman honetan asko daukagu ikertzeko, oraindikan nik uste hasi berria gaudela, ez gaude oso aberats datuz, eta nik uste oinetakoan hitzez jantzitako ikerlarien ekarpenak beharko ditugu datozen urtetan pixkat ondorio sendoagok edo eukitzeko. Amaitzeko, hizkuntzaren funambulistak jarri nion izena tesiari, eta, izenburu hau jarri nion horrela ikusi ditu dalako nerabeak. Nerabeak ikusi ditut, nolabait hizkuntza kontuetan, Remigia Txarren, funambulista espaldiko, duela urte bizi izan Iruñako funambulista ura bezala, soka baten gainean, pixkat oreka mantendu nahian. Alde batetik eskatzen diogu euskeraz jakin behar dutela, eta hor da biltza, sokan gainean. Baina gainera eskatzen diogu euskeraz ondo jakin behar dutela, eta gainera euskeraz egin behar dutela, eta gainera toki bertako hizkera erabili behar dutela. Eta gaina etengabe egia esaten, gaizki hitz egiten dezue bertako hizkera, Aiton Amonek ez zuten horrela hitz egiten. Edo erderakadak sartzen dituzue ez ezue ondo hitz egiten, eta hor daude. Haizea batetik bestera. Eta gainera, eta hau, igual testuinguru hauetan ez da gehiagia aipatzen. Modu batean edo bestean ere esaten diogula gaztelaniaz jakin behar dutela. Eta hori ere etengabe zabaltzen den diskurso implizito, esplizito ez dakit. Baina gaztelaniaz ere jakin behar dute, edo frantsesa jakin behar dute, Ipar Euskal Herriko gazten kasuan. Eta gainera etengabe esaten diogu ere ingelesa ere jakin behar dutela. Ondo jakin behar dutela ingelesa etorkizunerako oso baliagarria zaie. Eta hor daude, exigentzia guzti horiek
manejatu nahian. Eta iruditzen zait, exigentzia horiek guztiak eskatzen eta oreka hori mantentzen saiatzen dira, eta gainera sareri gabe aidiala. Bai, esan nahi, edo behintzat sare sendori gabe aidiala. Sare, badakizue, sareak laguntzen dizu, orekaria zarenean sareak laguntzen dizu nolabait arriskatzen, edo arrisku erresago hartzen, ez? Baldin badakizu sarea dagoela, anela bakak bertso batean bota zuen bezala azpian sarea dunak jausteko beldurrik ez du, ez? Nolabait. Eta iruditzen zait, hor dagoela pixkat falta zaien kontu bat, nerabeei, bai? Falta da zaie sare sendo bat, eta hori ez da neraben kontua, hori gure kontua da, helduen kontua da, bai? Nolabaiteko sarea osatzen aritu gea, azken 40 urtetan, batez ere eskola sistemaren bitartez, nolabaitekoa, baina sare horrek zenbait esparruetan oso zulo haundiak ditu, haundiegiak. Bai? Eta nire ustez, datozen urtetan edo bai? Sare hori sendotzeko aiziaren eremu ez formalean, benetan planifikazio sendo eta ondo pentsatua egin behar degula, eta aiziaren eremu ez formala esaten dudanean, lehenengo gauza egin behar deguna da, ondo definitu esparru horretan dauden eremu guztiak, ze ez dauka zerikusirik kirolak edo udalekuak, ez dauka zerikusirik, ia bi eremu ezberdina dira, nahiz eta denak izendapen berean sartu, eta kirol barruan ere ez dauka zerikusirik futbolak eta arrauna adibidez. Futbolak duen egitura mundiala, edo egitura lokala, beste bada orduan. Nik uste, horre benetan apostu sendoa egin behar dugu, bestela zaila dugu, eta gero, ikusentzunezkoak, eta abar. Baina baita ere, helduen mundua da hortan, eta hor batez ere lan eremua sartzen du. Irutzen zait bestela igea etengabe fokoa jartzen aurre eta gazteak eta planteatzen etorkizun bezala, baina etorkizuna gazteagia, baina gu ere etorkizuna gea eta aurrak eta nerabeak ez dira bakarrik etorkizuna. Orainaldia ere badira eta bereiek ikusten dute lan munduaren orainaldia zein dan. Eta bereiek ikusten dute, edo behintzat nik inguruan ditudan 18, 19, 20, 21 urteko gaztek ikusten dute ikasi eta gero hasten dienen praktika egiten ia lan esparru guztietan, eskola kenduta, praktika horiek gaztelaniaz garatu inbar dituztela. Orduan, beraiek hori nerabezaroan ja konturatzen dira hortaz, eta badakite heldu izateko gaztelania jakin behar dutela. Orduan, hori aldatzen ez dugun bitartean, beste guztianik, ez dakit, alperrik ez dut esango, esan dut. Baina nahiko zaila dela beste guztia aldatzea. Eta orduan, eta honekin bai bukatzen dut, hasieran luzatutako galderari itzuliz, zerek erakusten diguten erabek egungo hizkuntzaren egoeraz, nik uste erakusten digutena da, batez ere, gazten auzia baino, helduen auzia dela, kontu guzti hau. Nolabait, ispilu baten aurrean jartzen gaituztela, eta niretzako horrati da interesgarrian erabekin ikertzea, ezain beste ikusteko hor zegertatzen dan, eta niretzako interesgarriena da hori, ispilu baten aurrean jartzen gaituztela, eta agian ispilu horretan begiratuz beste galdera batzuk agertzen zaizkigulako, ez? Zegertatzen da helduen hizkuntza praktikekin, modu egitura moduan, ez bakoitzak individualki egiten duena baizik, eta heldu esparru horrekin zegertatzen da gure hizkuntza praktikekin, ze garapena eduki du euskerak helduen artean, azken 40 urtetan, helduaroan hain zentrala den lan esparruan ze urrats hobekuntza eta atzera pauso eman dira azken 40 urtetan, badaki lan egin dela hortan, baina
neurtuko bagenun zer egindan lan esparruan euskararen euskararen bizi berritzearen alde, ze valorazio edo orokorra ateako genuke. Eta heldutasunarekin lotutako beste esparrutan, ze egoera linguistiko du helduek sortzen duten kultura, musika, ikusentzunezko artea, literatura, zein da hizkuntza, ja, hemen gaudela, hizkuntza panorama erreferentea den helduen kirolean, zein da gaur egun panorama. Bueno, iruditzen zait, heldu zaigula garaia, bai? Nerabean ispiluan begiratu ondoren, barrenean murgiltzeko ordua heldu zaigula, eta, bueno, hizkuntza koreografia berriak sortu eta dantzatzeko eta jokatzeko aroa heldu zaigula. Bueno, hortxe utziko dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaime. Oso trukua harrapatuta dakala ez nau begiratzen, Txartelak azten naizenean eta hartzen denboranak, ordan ez nau begiratzen. Bai, baina, bueno, 5 minutu berandu hasi naiz eta 5 minutu berandu bukatu, orduan. Baina hasi naizenean 10 minutu zan, ez nau begiratzen. Bai, ez konturatu, arkatu Ainara. Ez plazer bat izan da eta oso gustora. Konfiantza kontua dira. Oso gustora egon gara, zure tesisa entzuten, zenbat ikasi dugun, zenbat gako eman dizkigun, zenbat pista, zenbat dakaun eitzeko, hausnartzeko, oso, niretzat bintzat oso gako interesgarri aipatu dituzu, bai etiketen aldetik espero dan, eta zerri erantzuten diogun, maskulinitatearen hausira bai, hizkuntzen ideologiak ere bai, ze batzutan motibatzia zaila da, halako diskursuekin etortzen diranean. Ez dakit baten batek labur-labur galderaren bat zozer partekatzia nahi daban, gero-geroko lagako dugun. Gauz moskortuta, inbeste informazioa, inbeste gauza esan monteskuz. Bueno, gero ukiko dugu. Bitartean aipatzean, norbaitek irakurri nahi badu hemen esandakoa oso luz garatua online lortu daitekela adi.ehu.es da, takit zergatik, ez da eus, da ez, takit zergatik, baina adi sartzen badezue adi EHU hor tesi repositorio bada, eta bertan topatu dezakezue, eta bestela urrengo jakin aldizkarian laburpen bat ere agertuko da, askoz eskuragarriago, bueno, hau. Seguro merezi da bela, irakurtzia osua, seguro. Zakit ba, inori. Bale, eskerrik asko, Jaime, plazar bat, urrengo izlariari emango diogu paso, ura nahi dozu eramati, ez dozu eran ezer, igual, ez da? Bale, orain urrengo izlariari emango diogu paso, Garazi Sánchez Murciano da, EHUko nor taldeko ikerlarisa, kurrikulum luzia da kaberak ere, arte ederretan doktoria, ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua, ITB-en errealizadore moduan hainbat urtetan jardundakua, eta gaur egun gazteen ikusentzunezko kontsumoak eta ikaten erabilera ohiturak moduak eta joerak ikertzen dabiltza ikusiker behategian ikerlari moduan. Horren gainien jarrungo dau, eta nik uste dut beste gako eta beste ikuspuntu interesante bat emongo deskula. Eskerrak eta kitxo euskara elkarteari, gonbidapenagatik, eta hori, Garazi Sánchez naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta nor ikerketa taldeko ikerlarietako bat. Nor ikerketa taldean ikerlari asko biltzen gara, eta hortaz, ikerketa proiektu oso desberdinak bideratzen eta gauzatzen dira, ez?
baina egia da danak zer ikusia daukatela kultura, komunikazioa, hizkuntza edo identidadearekin, ez? Nor ikerketa taldean saiatzen gara gure jomugan Euskal Herria dagoen enean, Euskal Herriko erakunde desberdinekin lan egiten, ez? Gainera iruditzen zaigulako lankidetza oso importantea dela, ez? Eta lankidetza horren adibidetako bat da Ikusiker behategia. Hain zuzen gaur mintegi honetara ekarriko dudan ikerketa proiektua. Ikusiker behategian 11 eta 23 urte bitarteko gazten, Euskal Herriko gazten ikusentzunezko konsumoak eta ikaten erabilera ohiturak, moduak eta joerak aztertzen ditugu. Behategi hau 2018-19 ikasturtean sortu zen EITBek Euskal Herriko Unibertsitateko nor ikerketa taldearekin batera abiatutako Aplika Plus izeneko proiektuaren barruan. Eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatearen, EITBren, Tabakalearen eta Kulturaren Euskal Behatokiaren elkarlanaren fruitu da, ez? Eta behar bada hori da Ikusikerren lorpenik handienetako bat, ez? 4 eragile publiko batera lanean jartzearena. Bakoitza bere esparrutik, ez? Tabakalera badauka esperimentaziotik, Kulturaren Euskal Behatokiak badauka administraziotik, unibertsitateak badauka ikerketatik, eta EITB badauka edukiak sortu eta ekoiztetik, ez? Eta esango dizuet baita ere, datorren ikasturteari begira Euskararen erakunde publikoa ere batuko zaigula eragile moduan, ez? Eta ni naiz Ikusiker ikerketa taldeko ikerlarietako bat. Lehen ere esan dut, gazteak aztertzen ditugu guk, baina ez gazteek zer egiten duten jakin nahi dugulako bakarrik, baizik eta Libe Mimentzak behategiaren aurreko urtekarian esaten zuen moduan, gazteen jokabidea delako aldaketen motore, eta ez ohitura errotuagoak dituen adineko multzoarena, ez? Ikusikerren hortaz, gazteen ikusentzunezko eta ikaten konsumoak aztertzen ditugu, beraiek direlako preskriptoreak, ez? Beraiek egiten dituzten konsumo horiek, hein handiago edo txikiago batean, gero gure konsumo ere izango direlako, ez? Baina nortzuk dira gazteak, ez? Eta gazte guztien joerak berdinak dira. Bueno, hori da guk gure buruari egiten genion galdera bat behategia martxan jarri genuenean, ez? Horregatik erabaki genuen adin desbernietako panelak martxan jartzea, ez? Alde batetik unibertsitateko panela, hor biltzen dira 18 eta 23 urte bitarteko Euskal Herriko Unibertsitateko eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko gazteak, 2600, eta gero bigarren hezkuntzakoa. Hegoaldeko panelean, 11 eta 17 urte arteko 1400 panelkide izan genituen aurreko ikasturtean, eta aurreko ikasturtean ere martxan jarri genuen piloto moduan, iparraldean ere bigarren hezkuntzako panela. Uste genuelako, iparraldeko gazten konsumoak, hegoaldeko gaztenekin alderatuta desberdinak izan zitezkela, ez? Eta horrela, hein handi batean, horrela dela baieztatu dugu, eta, piloto moduan sortu zan panel horrek gaur egun izaera egonkorra dauka, ez? Eta hauek aurreko ikasturteko datuak dira, baina esan beharra dauka, eta aurtengo ikasturtean 3 paneletan ikasle kopuruak gora egin duela, ez? Unibertsitatean badira 2800 ikasle, bigarren hezkuntzako hegoaldeko panelean 1500, eta iparraldeko bigarren hezkuntzako panelean 1000 ikasle. Panela aipatu eta aipatu nabil, imaginatzen dut zuetako batzuek jakingo duzuela zer dan panel bat, baina bestela be, estalpena emango dut, ez? Guk panelaren metodologia erabiltzen dugu, ze azkenean panel batek egiten duena da, populazio jakin bateko lagin adierazgarri bat biltzen du, eta lagin hori osatzen duten persona berberei, aldiro galderak egiten zaizkie, ez? Eta zentzu horretan panel bat oso erabilgarria da joerak detektatzeko, ez? Eta guk hori oso argi ikusi genuen gakoa izan zen momentu batean, ez? Pandemian.
guk panelaren bitartez detektatu genuen, pandemiaren aurretik jendea etzegoela ikusentzunezko edukien truke ordaintzeko prest, pandemien aldaketa ematen da, eta normalizatu, inkluso sozialki eratzen da, ikusentzunezko edukien truke ordaintzea, ez? Eta guk hori panelaren bitartez detektatu genuen. Eta panelaren bitartez ere detektatu genuen Facebooken gainbehera edo TikToken gorakada izugarria, ez? Bueno, hau da aurreko ikasturteko panelean parte hartu zuten bigarren hezkuntzako ikastetxeak hauek dira, eta ikastetxe hauen aukeraketa ez da hausaz egiten, aldagi batzuen arabera egiten dugu, provintzia bakoitzeko 2 ikastetxe aukeratzen dira, bata publikoa bestea kontzertatua, bata hirikoa bestea herrikoa, eta gero euskara maila eta euskara ezagutza ere oso kontutan hartzen ditugu, ez? Azkenean estratifikazio modu honek ematen diguna da panelkideen artean aniztasun gehiago. Eta metodologiarekin amaitzeko esango dut guk 8 inkesta egiten ditugula urtean, sare sozialen inguruan galdetzen diegu, baina galdetzen diegu plataforma digitalen inguruan, audio konsumoen inguruan, telebista informazioaren inguruan, aurten bideo-jokoen inguruan ere galdetu diegu. Eta egiten duguna da, 8 inkesta horiek bigarren hezkuntzako ikasleekin bitan banatzen ditu, bi galete egiten pilatzen ditugu, eta ikastetxeetara joaten gara presentzialki, eta guan gaudela ikasleek galdetegia betetzen dute. Bitan joaten gara udazkenean eta udaberrian. Eta gero unibertsitatean egiten duguna da, lehenengo inkesta aurrez aurre egiten dugu, fakultatez fakultate, gelaz gela, 2006-2008 ikasle horiekin, eta gero urrengoko 7 inkestak WhatsApp bidez bidaltzen dizkiegu, eta haiek enkuesta fazil izeneko plataforma baten bitartez, oso modu dinamikoan erantzuten dute. Hortaz, zer da daukaguna, zein da Euskal Herriko gazteen online konsumoen argazkia? Hori erakusteko edo hori ilustratzeko ikusiker behategiak aurreko ikasturtean argitaratutako txostenaren emaitza batzuk ekarri ditut. Ez guztiak, ze txostena berez nahiko luzea da, online ere badago, baina bai azpimarragarrienak, ez? Hegoaldeko datuak ekarri ditut bakarrik, guk iparraldeko ikastetxentzako txosten berezi bat prestatzen dugu, iruditzen zaigulako oraindik datuak ez direla bateragarri, nahiko desberdinak direlako, izango da momenturen batean, baina momentuz ez dira eta txosten desberdinak egiten ditu. Guk ikerketa kuantitatiboa egiten dugu, eta horretik datu asko ekarri ditut, taula asko ikusiko dituzue, baina saiatuko naiz datu horiei ere kontestua ematen. Eta hasi aurretik ere gogoratu nahi dut, gauza jakina da, baina batzutan ere gogoratzea ondo dago, digitalizazioa izan zala, edo izan dela aldaketa tekniko soil bat, baina askoz gehiago, ez? Eta ekarri dituela komunikatzeko, entretenitzeko, inkluso informatuta egoteko modu berri batzuk, ez? Eta Euskal Herria ez da salbuespen, eta Euskal Herriko gazteak ez dira salbuespen, ez? Lehenengo datua, eta niretzako oso importantea dena da gazteek eskura dituzten aparailuak, ez? Eta horri dagokionez, ikusten da, ia gure unibertsoaren 100% daukala mugikorra eskura, ia gure unibertsoaren 100% daukala portatil bat, eta ez dela makala internetera konektatutako telebista eskura dutenen datua, ez? 10tik 8. Eta horrek esan nahi du, internetera konektatuta egoteko aukera dutela gazteek, etxean, kalean eta eskolan ere bai, ez? Eta hemen gertatzen dira bi gauza garrantzitsu, ez? Batetik, erabilera kolektibokoak edo erabilera bakarrekoak diren gailuetan egiten diren konsumoak desberdinak direla, eta datuetan ikusten den moduan konsumo individualeko gailuak dira nagusi, eta gero bestetik mugikorrean dauzkaten aplikazioen bitartez ikusten dituztela gazteek edukiak, ez? Eta hortaz, aplikazio horien bitartez eskuragarri ez dauden edukiak ez dituzte ezagutzen eta hortaz ez dituzte kontsumitzen, ez? Eta zentzu honetan kontua ez da bakarrik edukia sortzea, baizik eta eduki hori kokatzea, ez? Kolokatzea, ez?
eduki horren berri ematea, ez? Eta niretzako hori da edukia sortzea bezain importantea. Eta berdin sare sozialen erabilerari dagokionez, ez? Jarraian agertzen dira gazte gehien erabiltzen dituztenak. Direla WhatsApp, Instagram, TikTok eta YouTube. Baina hor ikusten da badaudela desberdintasunak erabileran gazteago eta nagusiago direnen artean, ez? WhatsApp eta Instagram dira unibertsitateko gazteen sare sozial nagusienak, aldiz, bigarren hezkuntzako neska mutilek WhatsApp, Instagram eta TikTok nahiko modu berdintsuan erabiltzen dute. TikTokek oso harrera ona dauka gaztenen artean, ez hainbeste unibertsitarien artean, baina egia da panelak ahalbidetu digula jakitea, tarte hori, batzuen eta besteen arteko tarte hori geroz eta txikiagoa dela, ez? Gure panelean ikusi genuen 2020an hasi zirela unibertsitariak TikToki buruz hitz egiten, ez? Eta ordutik hona egin duen ibilbidea oso luzea izan da. Oso luzea eta oso oparoa izan da, ez? Beste sare sozial batzuek egin ez dutena, Birrialek adibidez, ez? Hortaz, TikToken bigarren hezkuntzako gazteak nagusi, baina aldea geroz eta txikiagoa da, ez? Unibertsitariekiko. Eta hemen sartu nahi izan dut ere, iparraldeko datu bat, ikus dezagun badaudela desberdintasunak konsumoetan, ez? Adibidez, Snapchatek daukane penetrazioa jende gaztearengan oso importantea dela iparraldean, ez? Hegoaldean ez bezala, eta izan liteke ere bai iparraldean berehalako mesularitzaileentzako beti izan dalako doainekoa, ez? Beraien telefono konpainietan. Izan daiteke. Baina egia da TikTokek hartzen duela bigarren lekua, ez? Orduan, desberdintasunak bai, ez hainbeste. Hego Euskal Herriko datuetan sakontze aldera eta sare sozial bakoitzaren azterketan banan joan ezkero, gehien erabiltzen dituzten horietan jarriko dut fokoa, eta hor argi ikusten da Instagram gehienek dutela, oso erabilera handia egiten dutela, egunean bataz beste 18 aldiz konektatzen dira unibertsitariak, eta konektatzen diren aldiro 17 minutu ematen dituzte bertan, ez? Konektatzen diren aldiro. Eta bigarren hezkuntzako gazteen kasuan datua handiagoa. Eta gazteen erantzun hauetatik jakin dezakegu, beraik ere onartzen dutela, konsumo handia egiten dutela, ez? Mobila da gehien erabiltzen duten euskarria, Instagramerako konektatzeko, eta galdetzen diegunean zergatik edo zertarako, edo zer ikusteko sartzen diren Instagramera, gehienen erantzuna izaten da, lagunen perfilak ikusteko, ez? Bereziki datu handia da unibertsitarien artean. Ondorengo daturik handiena, kirolarekin zer ikusia duten perfilek lortzen dute, eta horre adin txikikoak dira nagusi. Gauza bera TikToken, 10tik 7 kontua daukate, esan behar dago hemen kontua dutenen datuak bera egiten duela, baina egia da ere TikTokek eskintzen duela erregistratu gabe ere edukiak ikusteko aukera, ez? Gonbidatu edo bisitari moduan, eta hori izan liteke 10tik 7 datu horren atzetik dagoen arrazoietako bat. Mobila da gailu nagusia, ikusten dugu ere oso erabilera handia egiten dutela, bereziki adin txikikoek. Eguneroko erabilera ordu betean kokatu dute batzuek eta besteek, baina taulan ikusten da muturreko maiztasunetan mugitzen direla batzuk eta besteak. Adin txikikoak egunero eta egunean behin baino gehiagoko maiztasunetan kokatzen dira, aldiz unibertsitariak inoiz ez horretan gehiago izan dira, ez? Eta hor ikusten da, beraiek ere oso kontziente direla egiten duten konsumoaz, eta hain handi batean horrek ere kezka sortzen diela, ez? Guk galdetegi guztietan beti galdetzen diegu sare sozial horretan edo plataforma horretan aukera izango balute denbora gehiago edo gutxiago pasako luketen, ez? Eta erantzuna normalean beti izaten da berdina. Ez da gehiago, ez da gutxiago ere. Hor kokatzen dira gazte gehienak. Baina TikToken kasuan ez. TikToken kasuan datua oso handia da, TikToken denbora apur bat gutxiago edo askoz gutxiago pasatu nahiko luketenen datua, ez? Eta horre kezka ikusten da beraien artean ere.
YouTuberi dagokionez, YouTubek ere oso harrera ona dauka gazteen artean, asteroko konsumoak dira ohikoenak. Gailua hor ez dute jarri, ze mugikorra erabiltzen dute, baina portatila ere desente erabiltzen dute, ez? YouTubek eduki luzeagoak ikusteko aukera ematen du, YouTube horretarako ere erabiltzen da, eduki luzeagoak ikusteko, eta zentzu horretan euskarriak badauka bere garrantzia, ez? Erabilera maiztasunari dagokionez, ordu betean kokatu dute batzuek eta bestek beraien konsumoa. Musika entzuteko erabiltzen dute YouTube, baina gerora ikusiko dugun moduan ez da aplikazio erabiliena musika entzuteko gazteen artean. Era berean eta taulak ere erakusten du YouTuber gamer eta blogger batzuen kanala jarraitzeko ere askok zabaltzen dutela YouTube. Ondoren jaso nahi izan ditut, kasu honetan YouTuberi lotuta, baina berdin beste plataforma edo sare sozialetan, eta datuak ikusteko gomendioak nondik jasotzen dituzten, ez? Zesarritan esaten dugu, gazteek eduki asko dituztela eskura, eskatasun handia daukatela eduki bat edo beste aukeratzeko, baina ikusten duguna da, plataforma beraiek egindako gomendioek pisu handia daukatela eduki aukeratzerako orduan, ez? Eta hemen algoritmoa aipatu behar da, algoritmoak oso ondo ezagutzen gaitu, eta algoritmoak eduki batzuk proposatzen dizkigu, eta ez beste batzuk, ez? Eta sare sozialen atala laburbiltze aldera esango dut, bereziki lau erabiltzen dituztela, erabilera handia egiten dutela, denbora asko pasatzen dutela, eta hain handi batean beraik ere oso kontziente direla. Instagram lagunen perfila jarraitzeko eta lagunekin harremanetan egoteko erabiltzen dutela. TikTok denbora pasarako sare sozial moduan ikusten dutela. Eta YouTube musika entzuteko eta YouTuber gamer eta bloggerren kanalak jarraitzeko espazio moduan ulertzen dutela. WhatsAppen inguruan esango dugu, mezularitza azkarreko aplikazio honek indar apur bat galdu duela azken urteetan. Instagramek lortu du zerbitzu berdina eskaintzea, eta hortaz gazteenek geroz eta gehiago erabiltzen dute Instagram mezularitza azkarreko zerbitzu modura, ez? Eta guk hori presentzialki zentroetan egiten dugun ikerketan entzun izan dugu, ez? Baina oraindik ere WhatsApp bada, beragintzako sare sozial importante bat. Ikusik erbeategiak ere streaming plataformetan gaztek egite duten konsumoa aztertzen du. Streaming bidezko ikusentzunezko zerbitzuek hazkunde handia izan zuten 2021 urte horietan, dagakoa pandemia izan za, lehen ere aipatu dut. Eta sozialki oso edatua dago streaming plataformek eskaintzen duten edukiaren truke edo ordaintzea, ez? Eta honek esan nahi du, honen ondorioz edo, telebistaren gainbera itzela handia izan dela, ez? Eta guk hori, zentroetan bigarren hezkuntza batez ere oso argi ikusi dugu, ez? Normalan ikastetxetara joaten garenean eta galdetzen diegunean zer den telebistan ikusi duten azken edukia, zein den gehienek plataforma digitaletako edukiak aipatzen dituzten. Ez dakite zer den telebista, ez? Ez dakite zer den telebista edo beraiek telebista euskarri moduan ulertzen dute, ez? Eta honek ere, telebista hitzaren esan nahia bera aldatu zuala azaltzen du. Eta esan dudan hau oso argi ikusten da hurrengo datuetan, ez? Hemen agertzen dira zenbat plataforma digital dituzten eskura gaztek, ez? Eta zerrenda luzea da, ez? Egia da Netflix eta Amazon Prime lehen ez dituztela gehienek, baina Disney Plus edo Disney Plus, Movistar Plus eta HBO ere eskura dituzte gehienek, ez? Eta taulak erakusten duen moduan gazteenak dira plataforma gehien eskura dituztenak, eta hor, gurasoekin bizi izan horrek ere izango du zer ikusia, ez? Eta beraiek erabiltzeko arrazoi nagusia ez da prezioa, edukia baizik, ez? Gehienek edukiak gustoko dituztelako aukeratzen dituzte plataforma digitalak, ez? Bai Netflixen, bai Amazon Primeen, bai plataforma guztietan.
Plataforma digitalak Euskal Herriko gazteen eguneroko konsumoen barruan daude. Astean 2-5 aldiz kontsumitzen dituzte plataforma digitaletako edukiak gehienek, baina eguneroko konexioaldiak ere oso ohikoak dira, ez? Eta kasu honetan esan beharra dago, gazteak ikusentzunezko ekosistema ere eraldatzen ari direla, ez? Ikusentzunezko industria eduki digitalak etengabe aldatzen ari da kontsumitzaileen belaunaldi berri honi belaunaldi berri honen beharrak edo asetzeko, ez? Hizkuntzari dagokionez, gaztelera jaun eta jabe plataforma digitaletan, ondoren ingelesak hartzen du pisurik gehien, bereziki unibertsitarien artean, ikusten dena da euskararen presentzia oso txikia dela, ez? Gure gazte garaian telebistan ikusgai genituen 12 kanal horietatik euskarazko edukia bakarrak ematen zituen, eta orduan konpetentzia handia esan, baina esan hainbestekoa, baina gaur egun gazteek daukatena da, telebista bat konektatuta 40 piku LDT kanaletara, gehi internet bidez konektatutako sare bat, ez? Daukate uniberso zabal, multianitz eta eleanitz bat, ez? Eta horren kontra edo horren kompetentzia izatea oso zaila da, ez? Plataforma digitalak kontsumitzeko aspidatzirik erabiltzen duten edo ez galdetuta, 10-tik 6 esaten dute ez dutela erabiltzen aspidatzirik, eta bereziki horradin txikikoak dira nagusi, eta aspidatziak erabiltzen dituzten horien artean gaztelera eta ingelesa oso parean daude. Hor ikusten da nola unibertsitariek ingelesezko aspidatziak lehenesten dituzten eta adin txikikoek gaztelerazkoak. Zentzu honetan, hizkuntzari lotutako datu batzuk emango ditut jarraian, ze euskara ere bada gure ikerketaren ardatzetako bat. Sarritan entzuten dugu, ez? Gazteek ez dutela edo euskarazko edukien konsumoa txikia dela, eta hala da. Baina egia dena da, geroz eta eduki gehiago sortzen ari direla euskaraz, izan filmeak, seriak, podcastak, baina lehen esan dudana, ez? Gazten eguneroko konsumo diren sare sozialetan kolokatzea lortzen ez badugu, plataformetan kolokatzea lortzen ez badugu, ez dituzte ezagutuko eta ez dituzte kontsumituko, ez? Ondoren ere ekarri nahi izan ditut, hizkuntzari lotutako beste datu batzuk, gure panelari dagozkionak, guk ikasturte hasieran beti galdetzen diegu ikasle guztiei zein den beraien euskara ezagutza eta zein den beraien euskara erabilera. Hauek aurreko ikasturteko datuak dira, baina normalen datua oso antzekoa izaten da urtez urte. Eta hor ikusten da panelkideen, guk horrela deitzen diegu, panelkideen 75% euskaraz hitz egiteko, irakurtzeko eta idazteko gai dela, portzentaje nahiko handia, eta euskara erabilerari dagokionez, panelkideen ia 100% eleanitza da, euskara eta gazteleraz mintzo da, baina 45% gaztelera erabiltzen du ia beti, eta 30% beti. Eta datu haue kontutan hartuta, jarraian ekarri nahi izan ditut euskarazko edukien konsumoaren gaineko datu batzuk, ez? Hau unibertsitateko datuak dira hauek, eta hemen agertzen da interneteko konsumoa euskaraz urtez urte. Gu behategi hasi genuenetik. Eta hor ikusten da, datua mantendu egin dela. 4% horretan mantendu egin da, ez gora, ez bera, aldaketarik egon da, bera izan da, ez? Euskararen presentzia txikia da, eta ingelesarena nahiko importantea. Hauek unibertsitateko datuak dira. Telebistako euskarazko edukietara bagoaz, hor ikusten dugu datuek gora egiten dutela, ez? Gaztelera dela nagusi, baina datuak gora egiten dutela. Bigarren hezkuntzan, berdina gertatzen da, ez? Interneten gaztelera nagusi, ingelesa euskararen gainetik kokatzen da, eta euskararen pisua txikia da, 4%. Telebistako euskarazko konsumoetara bagoaz, hor datuak gora egiten du, punto bat, baina gaztelera nagusi, ez? Eta hortaz,
Eta labur biltze aldera esango dut hori, gazteen online konsumoetan euskararen presentzia beti dela txikiagoa, eta hor lehen aipatu duan hori, ez dakigu edukiak kokatzen, eta hortaz ez dituzte kontsumitzen, eta telebistaren kasuan euskarazko edukiek pixu apur bat gehiago hartzen dute. Ez bereziki handia, baina bai zertxo baite handi. Bueno, beraien audio konsumo ez ere galdetzen diegu, ze musika entzuten duten, zenbatero, non daudela, ze aplikazio edo erabiliz, irratirik entzuteko iturarik duten edo ez, podcastik entzuten duten, da, bueno, jarraian horien inguruko datu batzuk emango ditut. Esan beharra dago, musika dela beraientzako aizigunerik eta importanteena, ez? Alduten aldiro musika entzuten dutela adierazten dute gehienek, ez? Baina musika non eta zeren bitartez. Irratiak ja ez dauka zerresanik, Spotify erabiltzen dute musika entzuteko gehienek, bereziki unibertsitariek. Eta bigarren postu hartzen du YouTubek, ez? Eta hor nagusi adin txikikoak. Ze musika klase entzuten duten ere galdetzen diegu, toia entzuten dute, adin txikikoak hor kokatzen dira, egia da unibertsitarien artean estilo gehiagotara zabaltzen dutela beraien konsumoa, baina hor kokatzen dira. Podcastei dagokienez, ez dute podcastak entzuteko ohitura handia egirik, naiz eta audio digitalen egoera geroz eta oparoagoa denez, eta naiz eta geroz eta podcast gehiago entzuten den, baina egia esan ez dute konsumo oso masiboa egiten. Eta podcastak aukeratzen dituztenean, elkarrizketa formatu aukeratzen dute gehienek, ez? Batez ere unibertsitariek. Elkarrizketa da beraientzako podcast formato gustokoena, ez? Beste bat horretan, eta hor datu importantea bilatzen da, hor hazkunde personalarekin eta autolaguntzarekin lotutako podcastak aipatu dituzte gazteek. Jarraian ekarrena izan dut hitzlaino bat, hor agertzen dira gazteek gehien aipatu dituzten podcastak, beti galdetzen dugun zerbait, eta gure txostenetan hitzlaino asko agertzen dira. Baina ekarrena izan dut, azken aldian, benetan Sabiz podcast horrek arrakasta handia izan duelako, ez? Oso aipatua izan dalako. Igual ere kokatzen jakin dutelako, ez? Informazioari lotutako datu batzuk ere ekarri ditut, erakusteko beste behin ere zeinen garrantzitsuak diren sare sozialak gazteentzako, ez? Izan ere, beraien informazio iturri nagusi dira, ez? Eta datua bereziki handia da unibertsitarien artean, ez? Telebistaren pisu handiagoa da gazteenen artean, eta horre zerikusia izango dute gurasoen konsumoek ere, baina ikusten dena da komunikabide tradizionalen gainbehera, ez? Lehen ere esan dugu, baina internetek eta sare sozialek bereziki bestelako ekosistema bat eskaintzen diete gazteei, ez? Twitter da unibertsitarien kasuan sare sozial erabilena informatuta egoteko, eta bigarren hezkuntzan Instagram bereziki eta TikTok ere erabiltzen dituzte, ez? Eta zer da informatuta egotea gazteentzako? Hori da guk ere gure buruari egiten diogun galdera bat, ez? Eta horretarako aurten ikerketa kualitatiboa jarriko dugun martxan, iruditzen zaigulako oso gai mamitsua dala, ez? Ulertzen dugulako gazteek agenda setin horretatik oso urrun dagoen zerbait moduan ulertzen dutela informazioa, ez? Eta hori aztertzeko aurten ikerketa kualitatiboa egingo du. Edukiari daukionez, adina nagusiago diren horiek komunikabide tradizionalek sare sozialetan partekatzen dituzten edukiak hartzen dituzte batez ere kontutan, eta hori bada komunikabide tradizionalak oraindik ere bizirik dauden seinale, baina egia da gazteenek youtuber, gamer eta tiktoker batzuen azalpenak lehen esten dituztela, ez? Eta hor badago mamia duen gai oso interesgarri bat, ez? Zer da batez ere gazteenentzako informatuta egotea.
Jakin dezazuela baita ere, aurten euskarazko komunikabideen inguruan ere galdetu diegula, bigarren hezkuntzakoei eta unibertsitariei, galdetu diegu euskarazko komunikabide orokorren inguruan, euskarazko komunikabide lokal eta euskarazko komunikabide tematikoen inguruan, ez? Eta artean eta kitxo ere. Eta bueno, ekaini aldera emaitzak publikatuko ditugula, argitaratuko ditugula. Eta horiek dira 2022-2023ko datuen laburpen bat, ez? Baina eta kitxo elkartetik ere eskatu zidaten aurtengo TikTokeko Euskal Unibertsitateko txostenaren datu esanguratsuenak edo ekartzeko. Eta ekarri ditut datu gehiago, baina kasu honetan sexuaren eta ikasketa mailaren arabera ere, ez? Guk Galileo softwarea erabiltzen dugu datuak ustiratzeko, eta Galileo software horrek ahalbidetzen digu, sexuaren, ikasketa mailaren araberako azterketa egin ahal izatea, ez? Bueno, hauek aurtengo datuak dira, apirileko datuak dira, TikToken kontua dute gazten unibertsitarien parkatu 10-tik 6, eta hor datuak behera egin du aurreko ikasturtearekin alderatuta, lehen aipatu dugun faktore hori, ez? Ez da beharrezkoa TikToken registratzea bertako edukiak ikusi ahal izateko. Sexuaren araberako azterketak adierazten digu gehiago direla emakumezkoak, TikToken kontua zabaltzen dutenak, mailari begiratzen badiogu ikusten dugu gazteenak direla TikToken gehiago registratzen direna, eta lehen ere esan dugu bigarren hezkuntzako gazteen artean TikTok dela sare sozial nagusia, eta unibertsitateko lehenengo maila horretan oraindik ere konsumo horiek mantendu egiten dituzte, baina egia da gero datuak bera egiten duela, eta gainera nabarmen, ez? Erabilera maiztasunari dagokionez, ez dakite ere aurreko datuarekin gogoratzen basarete, unibertsitarien 30,2 egunean behin baino gehiagotan erabiltzen zuen TikTok, ikasturte honetan datuak gora egin du, 32,2. Eta sexuaren araberako azterketan, ikusten da polarizatu egiten dela konsumoa, ez? Gizonezko gehiagok adierazi du ez duela TikTok inoiz erabiltzen, aldiz emakumezko gehienek eguneroko edo egunean behineko konsumoa aitortu dute. Eta mailaren araberako azterketan berdin gazteenak dira erabilera horretan nagusi, eta adinean 3. maila edo gehiagoko ikasleak dira gehiagotan adierazi dutenak inoiz ez dutela TikTok erabiltzen. Jarraian TikTokek ahalbidetzen dituen ekintza batzuen gaineko maiztasuna zein den erakusten duen taula ekarri dut, eta hau ekarri dut batez ere erakusteko sortzaile baino erabiltzaile direla gazteak, baina ez bakarrik TikToken baizik eta sare sozial guztietan. Kontsumitzaile oparoak dira, baina sortzaile apalagoak, ez? Eta hori hurrengo taulan oso argi ikusten da, ez? Eta sortzen ere emakumezkoak gehiago. Azkeneko taula dau, TikTokerako sortzen dituzten edukien artean, lehen ere esan dugu TikTok denbora pasarako sare sozial moduan ulertzen dutela, eta gutxi sortzen dute, baina sortzen duten horren artean tendentzia diren bideoen bersioak dira gehien egiten dituztenak, ez? Eta datuekin nahiko, laburrean esango dut, sare sozialak gazten eremu natural bihurtu direla entretenitzeko, komunikatzeko eta baita informatuta egoteko ere. Irudietan oinarritutako hizkuntzak aurrekaririk gabeko garrantzia hartu duela gizarte garaikidean. Instagram, TikTok eta YouTube bezalako plataformek ikusizko kultura katapultatu dutela giza adierazpenaren abanguardian. Sare sozialek eskaintzen duten eskuragarritasunari da aniztasunari esker gazteak kontsumitzaileak izateaz gain paper aktiboa betetzen dutela paisaia digital honetan. Orain ere esan dut, baina erabiltzaile oparoak dira, baina sortzaile apalagoak,
telefono mugikorra dela beraien ikusi jardueraren epizentroa, eta euskararen ezagutza eta online erabileraren arteko aldea itzel handia dela. Listo. Eskerrik asko Garasi, bueno, interesantia, eta horre badakagu, zer behatu, zer ikusi, eta bueno, hor beste gako batzuk, ez da, ezagutza eta erabilera kalekuan badao salto bat, baina hemen digitalian are nabarmen hau, ez da. Bueno, jarraitzuko dugu TikTok ere gertutik, guk ere sortu dugu, nahi baduzue jarraitzu TikTok kontu ere sortu dugu. Galderaren bat, zehose komentatzeko. Bueno, kasitaritzan lizentziatua dugu Garikoitz, hizkuntza plangintzako unibertsitate espezialistare bada, berrian kazetari luzaruan aritutakoa, UEMan ere, teknikari moduan, ezta? Eta egun Tolosako udaleko euskara eta hezkuntza saileko buru ere bada. Eta, bueno, euskararen geografia berria azalduko digu, Txillardegi saria ere irabazi zuen lan honekin, eta, bueno, adi gongo gara, oraingoan ere, abertze kontatzen digun. Zurea da Itzagari. Oemei, Bueno, egunon guztioi, eta lehenik eta bain eskerrik asko, gonbidapenagatik. Saiatuko naiz, ez luzatzen gehiagit eta gero galderitarako tarterik usterik badugun. Lan honen nondik norako nagusiak eta azalduz, bai, xehetasun gehiago jakina izan ezkero, lana osorik argitaratuta dago, azkeneko bat soziolinguistik aldizkarian, da, hor dazko ezoia datu xeagoak eta informazio zehatzagoak. Eta seiratik barkamen eskatu baita ere, gaur nire ahotsa ez dago puntxa-puntxan, ordu, ea mikrofonoaren laguntzarekin ondo moldatzen garen. Euskararen geografia berria izeneko lana aurkeztuko dizuet gaur, eta lehen bizi esango dugu lana hurbilketa badela. Ez hartu gaur hemen aurkeztuko ditugun hauek aita santuaren egiak izango alira bezala. Batetik datu estatistikoetan oinarritzen direlako eta datu estatistiko horietatik egindako kalkuluak direlako. Beraz, hartu behar dira nolabait tendentzia batzuen edo norabide batzuen adierazle gisa. Uztartu ditugulako datu lanketa hau egiteko hainbat iturri, desberdinak diren iturriak eta horiek uztartzeki esan ez da lan erraza izan. Ikerketa honen abia puntua izan zen ikustea lurralde ikuspegitik edo Euskal Herriko eremu desberdinen ikuspegitik zenolakoa den euskararen ezagutzaren eta erabileraren bilakaera. Jakinda, lan hori Euskal Herri mailan egiteak badituela zailtasun tekniko batzuk. Batetik, badauzkagulako ikerketa pare bat Euskal Herri osoa kontuan hartzen dutenak, inkesta soziolinguistikoa eta kaleko erabileraren neurketa, baina horiek ematen diguten informazioak badituela muga batzuk udalerri mailara jaisteko, zemen abia puntuzat hartu dugun unitatea udalerria izan da, eta ez inkesta soziolinguistikoak eta ez Euskal Herriko kaleko erabileraren neurketak ez dute udalerri mailako daturik ematen, eta udalerriko mailako datuak baditugu bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan, baina horiek ere badituzte beren mugak, iparraldean esate baterako ez daukagu horrelako daturik. Beraz, ikerketa honetan erabili ditugun datu iturriak 3 izan dira. Lehenik aipatutako inkesta soziolinguistikoa, Euskal Herri osoan egiten den ikerketa da, eta 16 urtetik gorako herritarrak hartzen ditu aztergai. Bigarrenik, Eustaten zentsuko datuak erabili ditugu, Eustat badakizue, Euskal Autonomia Erkidegoko estatistika erakunde ofiziala da. Eta hirugarrenik, hartu dugu, Nafarroako Nastat Estatistika Institutuak 2023an argitaratutako ikerketa bat euskara ezagutzaren estatistika. Egia esan lan hori berria izan da, Nastatek lehenengo aldiz egin du lan hori, baina lehenago zentsuetatik ateratzen zen informazioarekin uztartzeko modukoa da. Ikusiko duzen bezala, badago erroko desberdintasun bat Eustaten datuen eta Nafarroako datuien artean. Nafarroak ematen digun datu hori euskara ezagutzaren estatistika ezagutzari buruzkoa soilik da. Autonomia Erkidegoko zentsuan 3 aldagairi buruzko datuak dauzkagu, ezagutza, lehen hizkuntza edo ama hizkuntza eta etxeko erabilera, Nafarroan aldiz
soil-soilik ezagutzaren datuak dauzkagu. Ez daukagu udalerri mailako lehen hizkuntzaren edo transmisioaren eta etxeko erabileraren daturik. Eta iparraldean esan da bezala, ez daukagu inkesta soziolinguistikotik beragoko daturik. Beste iturri bat erabili dugu, neurri mugatua nolabait Euskal Herriko mapa osoa osatzeko, eta hori da Trebiñuko konderrian 10 urtean behin egiten den azterketa. Justo Eusko Jaurlaritzak, oraintsu ja argitaratuta eta gure egunean jarrita daukana, bai Argantzuren eta bai Trebiñun bertan egiten den hori. Datu hauek lantzeko beraz, uztarketa lan bat egin behar izan da, aipatu dugunagatik, bai? Iparraldean ez dago udalerrikako daturik, eta esango nuke hori dela momentu honetan demolinguistikoaren ikuspegitik Euskal Herrian daukagun utxune nagusietako bat, adibidez zehatz bat jartzeko ez, arnasguneak eta udalerri euskaldunak aipatzen ditugu askotan. Iparraldean gelditzen altzeko arnaskunerik eta udalerri euskaldunik baldago ueman sartzeko baldintzak betetzen dituen udalerririk, ez dakigu, ez dago daturik. Bigarrenik Nafarroan beraz ezagutzaren datuak soilik dauzkagu, udalerri mailan. Euskal Autonomia Erkidegoa da daturik osatuenak dituen administrazio eremua, baina badauzka bere mugak. Udalerri mailan esate baterako zentsuak ematen digun informazioa etxeko erabileraren soilik da. Eta badakigu gure egoera soziolinguistikoan etxeko erabilerak argazki oso mugatua ematen digula. Beraz, datuak gurutzatu egin ditugu elkarrekin, eta beraz, hurbilketa gisa hartu, bai. Eta, bueno, sarrera luze honen ondoren, sar gaitez hemenetan datuetan. Lehenik ezagutzari helduko diogu, eta ezagutza aztertzeko beti hartu ditugu 16 urtetik gorako herritarrak, baita hegoaldearen kasuan ere. Naiz eta 16 urtetik berakoen datuak ere izan, datuak Euskal Herri osoan homogeneoak izateko, hartu ditugu beraz 16 urtetik gorakoak. Ezagutzari buruz ze esango genduke. Lurralde mailan sartu horretik kokapen orokor bat, bai? Bueno, oso ezagunak zaizkizuen joerak, bai? Lehenik eta behin ezagutzak aurrerapen handia egin duela, azkeneko urte hauetan, gehien azkenean adierazlea da. Hau ere, amaiketako egiteko gogoak indago ja. Baina mai aspira sartu behar, naiz, Bueno, nik aurre jarrituko bitartea, mai. Bueno, momentu honetan Euskal Herrian, inkesta soziolinguistikoaren arabera, 3tik 1 da gai, euskeraz, ulertzeko ez ezik, hitz egiteko. Kopurutan esan da 800.000 lagun. Hori da inkesta soziolinguistikoak ematen digun datua. Ze datu ematen digu baita ere inkesta soziolinguistikoak, zenbat eta gazteago, euskeraz dakitenen portzentaje handiagoa. Eta kontuan hartu behar dugun faktore oso importante bat, lehen Jaime gaztei buruz hitz egin digunean, demografiaren ikuspegitik oso kontuan hartu behar dugu, adintalde guztiek ez daukatela pisu demografiko bera. Eta hori askotan laztu egiten. Barratan jartzen ditugunean 16-24 eta 50-64, 50-64 urte horretan askoz jende gehiago dago, 16-24 multzoa baino. Beraz hori ere uste dut oso kontuan hartu behar dugula. Eta laugarrenik kontuan hartu beharrekoa eta orain bereziki landuko duguna, honako galdera hau, gero eta jende gehiago euskeraz dakiena, baino nola daki eta nun bizi da. Nun bizi da horretan zentratuko gara. Hemen daukazue lehenengo mapa, zenbakiak baino gehiago mapak landuko ditugu aurkezpen honetan. Hemen daukazue Euskal Herria udalerri hartuta, herri horretan bizi den euskaldun kopuruaren arabera. Mapa honetan oso nabarmen ikusiko dituzue Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako hiriburuak, Bilbo, Donostia eta Gasteiz, eta baita ere Bizkaiko eta Gipuzkoako udalerri nagusiak, eskualde buruak eta bestelako hiriguneak, bai? Datu bat ematearen eta uste dut oso kontuan hartu beharreko datua dela hizkuntza politikari buruz eta pentsatzen dugunea, bai? Euskal Herri osoko euskaldunen erdiak baino gehiago 23 udalerritan bizi dira. Ari gara, 23 udalerriri buruz hizketan, euskaldun gehienak hoietan pilatuta baita da, bai. Noski, datu hauetan eta mapa honetan ere bai, biztanle kopuruak zerikusia handia dauka, bai. Beraz, urrengo mapa honetan, ja ikusiko duzu hemen koloreak eta sartuko ditugu, testu inguru emango diegu, nolabait kopuru horiek, bai. Hemen dauzkazue euskaldun kopuruak dentsitatearen arabera. Eta hemen ja, desberdintasun batzuk azaltzen zaizkigu, bai. Lehenik eta behin oso argi ikusiko dugu dentsitate handiko eremuak kolore ilunena daukatenak nun dauden, bai. Batetik Bizkai ipar-ekialdea edukiko genduke, hor daukagu Lehartibai, Busturialde ingurua, Gipuzkoako erdialdea eta barnealdea, Urola Kosta, Tolosaldea, Goierri inguru hori ikuiko genduke, eta azkenik Nafarroako ipar-mendebaldea, Baztan, Leitza ingurua, Bortziriak, bai. Ez dira horiek, ondo dakizuen bezala, Euskal Herriko eremurik jendetsuenak, bai? Badauzkagu askoz jendetsuagoak diren populazio eremuak. Aldiz, konparatzen baldin baditugu, borobilen neurria eta
dentsitatearen intentsitate hori, ohartuko gara Euskal Herriko euskaldun gehienak bizi direla euskaldunen dentsitate apaleko eremuetan. Hor daukazue jarrita, lehenengo gune soziolinguistikoan bizi dira 16 urtetik gorako euskaldunen 7%, bigarren gunean 45%, bien artean, bai, lehenengo gunean, badakizu euskaldunak 20% baino gutxiago direla, bigarren gunean 50% eta 20% artean, bai. Beraz, hor daukazue datua, gutxi asko euskaldunen 60 pasatxo bizi dira lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoetan, bai? Udalerri mota horretan bizi dira. Aldiz, hartzen baldin baditugu 3. eta 4. guneko udalerriak 189 udalerri dira. Hola ikusita pentsatu daiteke udalerri asko direla, baina kontuan izan udalerri horietako gehienak oso udalerri txikiak direla, bai? Datu bat ematearen 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan 10.000 biztanletik gora dauzkatenak 5 udalerri bakarrik dira. Bai? Zarautz, Tolosa, Azpeitia, Hernani eta Bermeo. Gainerako guztiak 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan 10.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriak dira. Horiek beraz, gaur egungo argazkiak zer ematen digun ezagutza kopurutan eta dentsitatean jarrita. Ezagutzarekin bada oso kontuan hartu beharreko beste faktore bat. Gaur egungo argazki hori izan da ere, zein da joera, zein da tendentzia eremu batzuetan eta besteetan. Eta hemen ja koska batzuk azaltzen zaizkigu, urrengo mapa honetan, bai. Hemen dauzkazue, non egin duen euskararen ezagutzak aurrerapenik handiena eta non daukan norabide negatiboa edo, bai. Bueno, nabarmena da, eremu oso zabal batean, hor daukazue 10 puntutik gorako igoera ze eremutan izan den, nabarmena da, ezagutza aurrerapen handia egiten ari dela, oso nabarmen belaunaldi berrien bidez, eta oso nabarmen hezkuntzaren bidez. Esate baterako, begira ditzakezue, Arabako kolorea oso nabarmena da, Bizkai mendebaldeko ere bai, bere neurrian Nafarroa erdialdean, hor badaude Gares inguruan, eta hor badago igoera esanguratsu bat, bai. Gasteiz eta Bilbo izan daitezke ezagutzaren edatze horren adibideak, bai. Hartzen baldin baditugu 91ko zentsua eta 2021ko zentsua 17 puntuko igoera dago euskararen ezagutzari dagokionez, eremu horietan, beraz, oso nabarmena da. Eta kontuan izan gainera, datu hauek 16 urtetik gorako populazioari buruzkoak direla. Bai, hartuko bagenitu 16 urtetik berakoak ere, datu horiek are hobeakoak izango lirateke. Beraz, alde hortatik badaukagu ezagutzaren norabide baikorraren zantzu oso nabarmen bat, esan da bezala oso lotua dagoena gazteekin eta oso lotua dagoena hezkuntzarekin. Aldiz, badaukagu baita ere kontrako tendentzia bat, ikusten duzu bezala mapa horretan ez dago dena urdinez. Badauzkagu baita ere galera batzuk oso nabarmenak direna kasu batzuetan. Lehenik eta behin uste dut iparraldera begiratu behar dugula, Nafarroa bereko eta Zuberoako galera oso nabarmena delako, eta hori inkesta soziolinguistikoak aldiz-aldi erakusten digun jaitsiera nabarmena da, baina hegoaldean ere badauzkagu galera oso nabarmenak, bai Bizkai iparreki aldean, Gipuzkoa barnealdean eta Nafarroa ipar-mendebaldean, bai? Gogoan baduzue, eskualde edo eremu horiek aipatu ditut, ezagutzarik handiena zeukaten eremuen artean, beraz, oso nabarmen gertatzen ari zaiguna da, ezagutza edo euskaldunen dentsitatea apalena den eremuetan horietan oroar gora ari gara, eta gora ari gara leku gehienetan gainera nahiko modu intentsuan, hor salbuespena izan daiteken Nafarroa hegoaldea, naiz eta hor euskararen ezagutza apalena hor izan ez dago igoera oso esanguratsurik, bai? Eta aldiz, euskararen ezagutza dentsitate hori handiagoa den eremuetan, tendentzia negatiboa da. Eta tendentzia hori gaina negatiboa da oso inguru jakin batzuetan. Egia esan, gai horri buruz hainbat hausnarketa egin dira azken urteetan, esango nuke gehien landu den gaietako bat izango dela azken urteetako euskal soziolinguistikan, baina uste dut apunte pare bat behintzat egin behar direla inguru euskaldun horietan gertatzen ari den aldaketaren inguruan, bai? Eta hor uste dut oso nabarmen aipatu behar direla biztanle mugimenduak. Biztanle mugimenduak aipatutakoan askotan kanpo migrazioari begiratzen diogu, etorkinei, eta egia da hori ere gertatu dela, baina esango nuke udalerri hauen kasuan eragin haren nabarmenagoa izan dutela barne migrazioek. Euskal Herri barruan gertatu diren migrazioek. Hori lanean zehatzago aztertu dugu, baina zuek zantzu bat edo hartzeko bai, Gipuzkoa hartuko bagenu esate baterako oso nabarmena da zenolako jende mugimendua gertatzen ari den Donostia ingurutik Tolosaldera eta Urola kostara. Gipuzkoan oso nabarmen ikusten da joera hori. Bizkaian ere nabarmena da Bilbo handitik Busturialdera eta Arratiara zenolako jende mugimendua gertatzen ari den. Eta esango nuke adibiderik garbiena eta datutan oso argi ikusten dena da Nafarroan zenolako mugimendua gertatzen ari den Iruñerritik Baztan Bidasoa ingurura. Oso nabarmena da hor ere ze jende mugimendu gertatzen ari den.
Jende mugimendu horrek ze esan nahi du udalerri euskaldun horien ikuspegitik. Esan nahi du iristen ari dela populazio bat proportzioan euskararen ezagutza apalagoa daukana, iristen ari dela euskeraz jakinda ere euskeraz egiteko ohitura txikiagoa daukan populazio bat, iristen ari dela orain arte behintzat bere inguru hurbila gaztelaniazkoa izan duen populazio multzo bat, beraz euskararen ezagutzaren ikuspegitik eta are gehiago erabileraren ikuspegitik, nolabait migrazio horrek badauka eragin zuzen bat inguru horietako euskararen egoera. Atzerakadena esan dugu. Ezagutzarekin amaitzeko beste datu bat. Mapa honetan daukazue, ja 16 urtetik berakoak soilik ez, denak hartu ditugu, horregatik iparraldea txuriz dago, iparraldean ez daukagulako 16 urtetik berakoi buruzko daturik. Hemen hartu ditugu hegoaldean udalerri, 55 urtetik berako populazio hartuta euskararen ezagutza zenbatekoa. Nolabaiteko gutxi gora berako proiekzio bat izan daitekena datozen urtei begira, bai. Eta oso nabarmen ikusten da mapa honetan, Nafarroaren eta autonomia erkidegoaren arteko distantzia gero eta handiagoa dela eta gero eta handiagoa izango dela datozen urteetan ezagutzari dagokionez, eta hori oso lotua dago hezkuntzan gaur egun daukagun desberdintasunarekin. Alegia D ereduak nolako edadura daukan Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban, eta Nafarroan nolako edadura daukan. Nafarroko eremu batzuetan oraindik G ereduak, A ereduak zen nolako ezarpena daukaten. Beraz, alde horretatik oso nabarmena da, batetik administrazio eremuen arteko distantzia hori handitzen ari dela eta handitu egingo dela. Eta badago bestetik kopurutara joango bagina bestelako mugimendu bat baita ere, bai. Euskararen ezagutza nolabait mendebaldera jotzen ari dela edo Euskal Herri mendebaldea pisua irabazten ari dela. Datu bat, bai. 91an zentsuko datuak hartuko bagenitu, Euskaldunen 46% Gipuzkoan bizi ziren. Eta Bizkaian 30%. Proportzioiei ja pare-parean daude. Gipuzkoan eta Bizkaian bizi dira 38% inguru. Eta nabarmena da, goazen tendentziarekin eta 16 urtetik berakoa kontutan izan da, Bizkaiaren pisu proportzionalak gora egingo duela. Euskararen ezagutzaren ikuspegitik beraz, biztanleriaz ere pisu handiena daukanez, nabarmena da, Bizkaiak hartuko duela presentzia handiagoa, bai. Hori ez da beharritasun handi bat, baina uste dut gogo eta eragin behar digula, Euskalgintzan antolatuta dauzkagun gure ekimenen, gure aliantzen eta gure azpiegituretan Gipuzkoak orain arte ze presentzia izan duen eta ezagutzaren bilakaera ikusita aurrerantzean horri ere hausnartu bat eman beharko zaiola, bai, ikusita Bizkaiak zenolako presentzia hartu duen eta hartuko duen datozen urteetan ezagutzari dagokionez aintzat. Eta ezagutzarekin bukatzeko azken puntua ulermenarena. Egia esan azkeneko urte hauetan mahai gainean asko jarri den gaia izan da euskararen ulermenarena, euskaraldiarekin lotuta eta Belarri Prest figurarekin lotuta eta bar. Hemen daukazue ulermenaren mapa esango genukena, bere garaian argiak egin zuen eta horrek izan zuen halako isla bat. Bueno, kasu honetan udalerri jasota dauzkazue euskaldunak gehi ia euskaldun tipologia horretan sartzen direnak batuta, nolabait euskara ulertzen dutenak zenbat diren udalerri bakoitzean. Egia esan, profil hori, alegia, ia euskaldunen profila, euskara hitz egiteko gai izanez, baina ulertzen dutenen profila, askotan bigarren mailakotzat hartzen dugu, baina kopurutan oso kopuru esanguratsua da, bai? Inkesta soziolinguistiko hartuko bagenu oso argia da, ematen digun datua da. Bi euskalduneko beste bat dago euskara ulertzen duena. Beraz, hartuko bagenitu euskaldunak, bai, 3. bat erantziko genioke euskara ulertu soilik egiten dutenekin. 400.000 personari buruz ari gara hizketan. Beraz, hor badaukagu esploratu beharreko eremu oso importante bat, eta hau eramango bagenu udalerri mailara edo mapara ikusten da eremu batzuetan euskararen ulermena hartuko bagenu kontutan, ja ulertzen dutenak gehiengoa direla. Eremu oso hiritartuetan. Ari naiz Donostiari buruz, ari naiz Iruni buruz, Errenteria, Galdakao, Arrigorriaga, ja badauzkagu beste era bateko udalerriak ulermenaren ikuspegitik ari direnak pauso handiak ematen eta hurrengo urteetan are handiagoak emango dituzte. Beraz, uste dut hor ere badaukagula beste apunte bat egiteko eta beste etxeko lan bat hartzeko, bai, ze egingo dugu jende multzo handi horrekin. Kontutan izan da, jende multzo horren ezaugarriak zein diren, bai, kasu gehienetan haien lehen hizkuntza gaztelania edo frantsesa da, kasu gehienetan gaztelania, euskeraren gutxieneko ezagutza bat, euskera ulertzeko adinako gaitasuna eskolan eskuratu dute gehienetan, akaso baziren eskola bukatu zutenean euskera hitz egiteko gai eta guain atzendu egintzaile gaitasun hori ez daukate, baina oro har etxean gaztelania jaso duten eta euskera ulertzeko adinako gaitasuna lortu duten
herritarrei buruz ari gara. Beraz, hor badaukagu multzo esanguratsu bat, ze pentsatu eman marko ligukena. Ezagutzari buruz hitz egiten dugu askotan, baina gustatzen zain niri bereiztea ezagutza eta gaitasuna. Gauza bada euskera ezagutzea, eta beste gauza bada euskaraz aritzeko zenolako gaitasuna daukagun. Horre, azkeneko urte hauetan esango nuke Iñaki Jurrebasoren tesiak jarri duela mugarri importante bat, ezagutzaren eta gaitasunaren inguruan aritzeko, eta lurraldearekin lotuta egin dugun ariketa honakoa izan da, bai? Hartu euskeraren ezagutzari eta gaitasun erlatiboari buruzko hiztun tipologia horiek, alegia 5 hiztun tipologia osatuko genituzke, ez dakit ondo ikusten da, baina guain esplikatuko ditugu, eta horiek eraman ditugu gune soziolinguistikoetara. Alegia, udalerri antolatu ze horiek, ezagutzaren da gaitasunaren araberako tipologia horiek, eta ikusi zein den tendentzia horietako bakoitzean. Hola esan da komplikatu ematen du, baina guain errez ulertuko ez, bai? Lehenengo gune soziolinguistikoa, bai? Hor, ezkerretan daukazuen kopuru hori, bai? 167 izango lirateke erdaldun elebakarrak, euskera ulertu ere egiten ez dutenak, bai? Horregatik dira injustu ere lehenengo guneko udalerriak. 116 hori izango litzateke euskera ulertu baina hitz egiteko gai ezten, oraintsu aipatu dugun multzo hori, bai? Eta azkeneko 3ak 112, 104 eta 101 iristen ezten marratxo hori, horiek denak euskaldunak dira, euskera hitz egiteko gai dira. Baina horien artean badaude erdale elebidunak, erderaz hobeto moldatzen diren euskaldunak, badaude elebidun orekatuak, euskeraz eta erderaz antzeko parezido egiten dutenak, eta badaude euskal elebidunak, euskeraz erraztasun handiagoa duten elebidunak. Ikusten bali baduzue, lehenengo gunean noski multzorik handien erdaldunena da, baina euskaldunen multzoan ere gehienak erdal elebidunak dira. Erderaz hobeto moldatzen diren euskaldunak. Guneetan zenbat eta aurrera gogoa zen, 4. gunera baldin bagoaz esate baterako, 4. gunean gertatzen zaiguna ez da bakarrik euskaldunak gehiengoa direla. Baizik eta gehiengo horren barruan gehiengoa euskal elebidunak direla, alegia euskeraz errazago moldatzen direnak. Zer esan nahi dut grafiko honekin? Gune soziolinguistikoen arteko diferentzia ez da soilik zenbat euskaldun dauden. Baizik eta euskaldun horiek gaitasun erlatiboaren ikuspegitik nolako ezaugarriak dituzten. Eta uste dut, hau ere, erabileraren datuak aztertzerakoan oso aldagai importantea dela. Alegia, Bilboren eta berastegiren arteko desberdintasuna ez da bakarrik berastegin proportzioan euskaldunen ehuneko handiagoa dela. Baizik eta euskaraz errazago moldatzen diren herritarren ehunekoa dezente handiagoa dela. Hori, uste dut, erroko desberdintasuna dela da askotan ahaztu egiten zaigula. Eta erabileren datu horiek kontutan hartzeko, uste dut, oinarrizko aldagaia dela, ze oain sartuko gara erabilera datu horietan. Bueno, erabilerari dagokionez, zer esango genuke, bai? Udalerri mailako datuetan sartu aurretik. Batetik, erabileraren igoera apal bat eta geldialdi zantzuak azaltzen dituztela azken datuek, inkesa soziolinguistikoak berak, kaleko erabileraren neurketak, etxeko erabileraren zentsuko datuek, erakusten diguten nolabaiteko badagoela inpasegoera bat, edo nahi duzen moduan izendatu bai. Hortik lotuta uste dut badagoela diskurso bat askotan entzuten dena, nolabait ezagutzan gora goaz baina erabileran ez, beraz erabileran daukagu arazoa, uste dut oso barneratua daukagun diskurso bat dela hori, eta uste dut begiratu behar digula erabilera baldintzei. Alegia, Euskal Herri gehienean, Euskal Herriko euskaldun gehienek ze aukera dauzkaten, ze baldintza dauzkaten euskeraz egiteko. Adibide bat jartzeko eguraldiarekin lotuta, uste malima ez adibide bat jartzen, bai? Hotza egiten duen bakoitzan ez du elurrik egiten. Bai? Elurra egiteko hotza baino zerbait gehiago behar da. Euskera erabiltzeko ere berdin. Euskeraz jakitea ez da nahiko baldintza euskeraz egiteko. Behar da, bestelako baldintza batzuk uztartzea eta baldintza horietako batzuk oso lotuak daude inguruarekin. Bai? Behar da nolabait abia puntu pertsonal bat, baina behar da baita ere inguruak ematen duen egokiera eta erraztasun bat. Bueno, erabilera mapara ematen baldin badugu, hemen nabarmenago azaltzen dira eremu batzuen eta besteen arteko desberdintasunak. Hemen kontuan hartu duguna erabilera trinkoa da. Zer esan nahi du erabilera trinko horrek? Euskeraz egiten dutenak erderaz adina edo gehiago. Alegia, erderaz eta euskeraz pareko egiten dutenak ere kontabilizatu ditugu, euskeraren ohiko erabilera gisa. Hori horrela eginda, 10% azpitik dago Euskal Herri gehiena, erabilera trinkoari dagokienez. Ikusten duzuen bezala oso nabarmen dago Euskal Herriaren erdialdean euskera gehien egiten den zonalde hori, oso nabarmen azaltzen da.
Aldiz, eremurik populatuenak, begiratu esate baterako, Bilbo ze koloretan dagoen, Gasteiz, Iruñerria, bai, hoiek 10%aren azpitik izango genituzke, eta alderatuko bagenitu lehen aipatu dugun ezagutzaren eta erabileraren arteko distantzia hori, alegia lehen hasieran ikusi dugun ezagutzaren mapa, erabileraren mapa honekin alderatuko bagenu, ikusten da, lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoetan desberdintasun edo arrakala handiagoa dagoela ezagutzaren eta erabileraren artean. Logikoa den bezala. Lehengo adibideari helduta, Berastegiko euskaldunek euskeraz gehiago egiten dute, Bilboko euskaldunek baino, kontrakoa litzateke harritzeko. Aldiz, horrekin lotuta eta Bilboren eta Berastegiren arteko desberdintasunari berriro helduta, ezagutzaren joerak eta erabileraren joerak zer erakusten digu. Bilbon gero eta euskaldun gehiago dauzkagula, eta Berastegin gero eta euskaldun gutxiago. Beraz, hori da kontuan hartu behar dugun beste faktore importantea. Hemen daukazue erabilera eunekotara eraman da, alegia euskeraren erabilera euneko zenbatekoa den, baina ezagutzarekin egin dugun bezala hau kopurutara ere eman behar dugu, ikusteko erabilera nun dagoen benetan. Hemen koloreak lausatu egin ditugu hobeto ikustitzazuen borobilak, eta hemen ja azaltzen zaizkigu ñabardura batzuk. Bai? Batetik, erreparatu behar diegu kolore argiarekin edo fondo argiarekin egon bai, baina borobil tamaina esanguratsua duten udalerriai, hemen dauzkagu Gasteiz, Bilbo, Nafarroan Iruñea ere bai, bere neurrian, eta Bizkaiko eta Gipuzkoako udalerri esanguratsu batzuk bai. Kopurutan esan da, lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoi, alegia erabilera apalagoa, edo erabilera apala duten eremuei, euskeraren erabileraren 40% inguru dagokie. Beraz, euskeraren erabileraren 2/2 egiten da gaztelania edo frantsesa nagusi diren eremuetan. Eta hori ere kontutan hartu beharreko oso faktore importantea da bai. Euskeraren erabilera eta inguru horietan ari da. Euskeraren erabilera naiz eta oso neurri apalean izan. Euskeraren erabilera horietan ari da gora egiten, gero eta gehiago da testuinguru nahasietan edo testuinguru erdaldunagoetan. Eta hori ere oso kontuan hartu beharreko faktorea da, bai? Erabilera hortik ari delako azten, naiz eta kopuruz udalerrika joango bagina bintzat murritza izan. Erabileraren 40%. Aldiz, begiratzen baldin badiegu, fondo ilunagoa izan, baina borobilen tamaina txikiagoa duten udalerriei, hor kontuan izan behar dugu lehen aipatu duguna, kaso askotan udalerri txikiei buruz ari garela, baina hor kontrako tendentzia gertatzen zaigu, 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan. Erabileran pisu handiagoa daukate biztanlerian eta euskaldunen ezagutzaren ikuspegitik baino. Nolabait, hola, grosso modo esateko, bai? 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan euskaldunen 40% bizi dira, baina erabileraren 60%. Lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoa eta euskaldunen 60% bizi dira, erabileraren 40%. Alde horretatik uste dut, kontuan izan behar dugula baitere, 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan gertatzen ari den aldaketa hori. Euskeraz gehien egiten den eremu horretan, eta euskeraren erabileraren 60%ari buruz ari naiz, zenolako aldaketa eta zenolako atzera pausoa gertatzen ari zaigun. Norbaitek pentsatu dezake, datuak bere hotzean hartuta, 3. gune soziolinguistikoan da zesanik ez 4. gertatzen ari den atzerakada hori arina dela. Zergatik, pisu demografikoz oso pisu txikia daukatelako eremuiek, udalerri txikiak direlako gehienak, eta nolabait, Bilbo irabaziko dugu, eta bitartean Berastegi sakrifikatzen baldin badugu, ez da ezer gertatzen. Datuek oso nabarmen esaten digute, momentu honetan Bilbo irabazteko asko falta zaigula, eta Berastegin atzerakada handiak ematen ari garela. Beraz, bi hoien artean mugitu beharko duke bai. Nolabait esan daren elurraren metafora erabili dugunez, gertatzen ari zaigu glaziarrak urtzen ari zaizkigula, elurra egiteko baldintzarik ez daukagun momentuan. Eta amaintzen noa, planteamentu honekin, eta da, bukaerako planteamentu bat aurkeztu nahiko nizueke, hizkuntza plangintzaren da hizkuntza politikaren lurralde mailako ikuspegi honekin lotuta, bizkat nundik eragin edo nola landu beharko genuke, bai? Uste dut, kontutan gehiago hartu behar dugula gure hizkuntza plangintzak eta gure politikak egiterakoan testu ingurua. Alegia, ze politika jarri behar ditugun martxan eremu bakoitzean. Badira noski izaera nazionala izan behar duten egitasmoak, korrika izan liteke bat, esate baterako, orentxu izan duguna, baina badira beste gauza batzuk oso maila lokalean pentsatu behar ditugunak. Edo behintzat testu ingurua oso kontutan izan da. Badakit esate baterako azken aldian itanoa sustatzeko egitasmoak batean eta bestean jarri direla martxan.
ez dakit, barakaldon lehentasunezko alda itanoa sustatzeko politika jartzea martxan. Zenait, ez? Nolabait adibide kaskar bat jarrita. Uste dut, kontutan izan behar dugula, ze testu ingurutan mugitzen ari garen, eta uste dut hor, mai gainean jarri behar dela, eta gaizki ez ulertu zonifikazioaren gai bat. Ez hizkuntza eskubideak zonifikatzea, baina bai politikak zonifikatzea. Eta politikak ere, kontutan izan behar ditugula, ez administrazio eremuaren arabera, baizik eta testu inguruaren arabera. Horrekin lotuta, hemen ekarri dizudan proposamena, eta bueno, testuan xeago jasota dago, eskualdekako hizkuntza plangintzak egitea orain arte egin diren baino modu sakonagoan. Zergatik eskualdeak kontutan izan da. Bueno, Euskal Herrian 687 udalerri esan marko dugu, usan solo kontatuta, 687 udalerri dauzkagu, beraz, 687 udalerritako ikuspegia hartzea baino erabilgarriagoa da nolabait eskualdeka antolatzea banaketa hori edo. Eskualdean bizitza sozialaren zati handi bat egiten da, salbuespenak salbuespen, bai? Eskualdeka funtzionatzen duten eremu asko dauzkagu Euskal Herrian. Eta oroar, eskualdeetan salbuespenak salbuespen, taldeak egon daitezken arren, elkarren segidako gune soziolinguistikoetako udalerriak daude. Alegi ez daukagu eskualderik, salbuespenen bat kenduta, non udalerri bat lehenengo gune soziolinguistikoan dagoen eta beste bat laugarren gunean. Bai, gertatu daiteke batzu laugarrenean eta hirugarrenean, holakoak bai, elkarren segidako guneetan bai, baina ez daukagu txuri eta beltz dagoen udalerririk ez daukagu. Uste dut, eskualdekako planteamendu horrek hemen mapan daukazue jarrita, zein den euskeraren ezagutzaren datua eskualdetara eraman da, koloreak intentsitatea adierazten du, borobilak kopurua adierazten du, eta hor oso garbi ikusten da, badauzkagula desberdintasunak dituzten eskualdeak. Bai herrialdearen arabera, baina baita ere herrialde barruan ere bai. Gipuzkoara baldin bagoaz, ez da gauza bera Tolosaldea eta Donostialdea. Ez da gauza bera Bizkaian, Bilbo Handia eta Arratia. Bai? Beraz alde hortatik, uste dut badaukagula zera batez. Horrekin lotuta maiz aipatu izan da ez, euskerak irabazteko hirigune nagusiak dituela irabazgai edo horiek irabazi behar ditugula, eta noski volumenaren ikuspegitik oso importanteak dira eremu horiek, baina uste dut eskualdeak ere ez direla ahaztu behar batetik, jende volumen esanguratsu bat eskualdeetan biltzen delako, eta gaur egun abagunea daukagulako eskualde batzuetan aurrera pauso eraginkarragoak ematen hasteko, eta eskualde mailako dinamika horiek martxan jarrita, bestelako pauso batzuk emateko. Beti ere, ikuspegi nazionala ere kontutan izan da, eta eskualdeen arteko sinergiak ere bultzatuta. Eta oraino, nik esateko neukan, ez dakit denbora aldetik nola gabiltzat, baina... Eskerrik asko, Ari, lehen Moskorraldia aipatu dugu, oin ja datu pila bat, oso interesantia, oso, bueno, dirazgarrixa, ez da? Zentzu askotan homogenizazio horrek zeren kaltetan eitzen dan, ez da? Eta, bueno, hor proposamen batzuk ere bota dituzu, amaieran, eta interesantiak izan leik ez. Zeozar komentatzeko, galdetzeko, zauzi irrikitan kafe hartzeko, ez da? Bueno, oin ere eukiko dugu tartetxo bat, nahi badozue, gero bebai. Eskerrik asko Gari, esan dau, nun sakondu lehikeun, publikauta da ez da, argitaratuta dau, bat aldizkarixan ez da. Bueno, orain arte ikusi itxugu hiru esperientzia, ikerketa ero hiru tesi hiru lan, oso interesantiak, eta orain beste aldaketatxo bat ingo dugu, eta beste ikuspegi batetik landuko dugu transmisioa, esparru, ez formala, sozializazioa bereziki, eta begirada bat emango diogu erofokua ipiniko dugu Nafarroan. Batzutan, gure zilborrari begira egoten gara, ingurunekua begiratzen dugu, baina gian, gure ingurune hau, beste batzuekin alderatuta, ez da zaila. Daude ingurune, testu inguru, zonalde, malda ondixaua dakenak, eta bidean herriko eskor gehiago dakenak, eta horregatik Nafarroara begira ipiniko gara. Bi
bi esperientzia ikusiko ditugu, ikusiko zue gero badutela loturaren bat, elkarrekin. Eta lehengo islarixa Ibai Zueskun izango da, bera amendakau gurekin, txaloen lehikezue, Agerraldiko kidea da, Errigoratik sortu dan mugimendua, Nafarroan, zonalde horretan, eurak azalduko eskue hobeto, eta, bueno, berai lagako diogu, emango diogu hitza, eta nahi duzunian, Ibai. Orain, bale. Bueno, eskerrik asko eta Kitxo elkarteari, gonbidapen honengatik. Ni ez naiz unibertsitateko irakaslea, ez naiz ikerketak egitekoa, baina, bueno, uste dugu herrigintzan, uste dugu jendartean, haukagula eragiteko gaitasun bat, eta horixe, saiatuko naiz azaltzen alik eta lasterren, alik eta zehatzen agerraldiko egitasmoa, bale? Ordune, bueno, agerraldia zer den ulertzeko, uste dute ulertu behar dugula lehenengo, zer den herrigora, bai? Zer den herrigora, nondik sortzen den eta zein den pixkat herrigorak dituen helburuak, bale? Ordune, herrigora batzuk ulertuko duzu zer den, beste batzuk ez, baina saiatuko naiz alik eta laburren azaltzen, bale? Zentratzeko pixkat agerraldiko egitasmoan. Ordune herrigora orain dela 10 urte sortzen den proiektu bat da, bai, 3 oinarrirekin, bai, euskara, elikadura burujabetza eta auzolana, bai, egiteko modua edo nolakotasuna. Ordune esperientzia batetatik abiatzen da, bai, 7 bat harreman sareak hausnarketa bat burutzen du, eta begira jartzen du bi zonaldetan. Bata Siberua zen, eta bestea Nafarroa hegoaldea, edo Nafarroako herribera. Ordune bertan ikusten zen Nafarroako hegoalde horretan ikusten zen zeudela bi defizit. Bi defizit gero ikusiko dugun bezala indargune bihurtzen altzirenak. Bata zen euskara, eta bestea zen nekazaritza, nekazal produktuak, eta bueno, horri erantzuteko edo esperientzia txiki bat abiatzen da, ez? 7 bat harreman sareak hasten da harremanetan harremanetan argia ikastolarekin, tuterako argia ikastolarekin, eta erabakitzen da edo ikusten da behar ekonomiko batzuk zituela, ez? Eta behar ekonomiko hiei erantzuteko laguntza ezberdinak behar zituela. Orduan, produktore batzuekin jartzen gara harremanetan, eta, bueno, kontserbera birekin nahi zuzen ere, ez? Eta, lote batzuk osatzen ditugu, ez? Lote horiek, edo lote horietatik ateratako etekina, argia ikastolarako ziren, ez? Guazinen lagun, ezagun, eta barrekin lan egiten, ez? Orduan, bueno, ikusi genuen esperientzia horretatik abiatuta, zeukala, tiroia honek, ez? Eta ikusten genuen, Nafarroaldeko produktuak Euskal Herriko plazan kokatzeko aukera bat zegoela. Eta bigarrenik, iristen ginen Euskal Herriko plazetara produktuekin, baina gainera euskara ere laguntzen genuen, ez? Orduan, bueno, ikusi genuen hor, produktore gehiago sartzen algenituela, ikusi genuen hor, euskalgintzako eragile ezberdinekin elkarlana egin behar genuela, gu ez genuen inolako espaziorik okupatu nahi, inolako zerarik okupatu nahi, baizik eta alderantziz, ez? Zeudenak laguntzea, zeudenak auspotzea, eta ikusiko genuen, noraino iristen ginen, ez? Ordune sortzenekin, EAEKarekin eta ikastolen elkartearekin, ez? Bereziki harreman hori hasten gara garatzen, zergatik horiekin, ikusten genuelako ezagutzaren eremuan, zaudela hiru eragile nagusi horiek lanean bertan, ez? Eta orduan hitzarmen bat egiten dugu, eta hasten gara, nolabait forma ematen, edo izan bat ematen proiektuari. Eta gero, izana bazuen proiektu horrek, baina izenik ez. Orduan hasi ginen, hitz joko batekin, herrigora, ribera, rigara, ezakizer,
gure pajeoak eta azkenean herrigora, bai? Ordune, herrigorak erantzuten dira 3 pilar nagusi horiei, auzolana, elikadura burujabetza eta euskara, ez? Ordune auzolanaren komponente hori, uste nuen beharrezkoa zela, ezinbestekoa zela, zergatik, Euskal Herriaren edo Euskal Herritarron genetako bat hori izan dela, kooperatibismoa, auzolana, elkarrekiko zaintza, laguntza, eta komponente hori eman da, esan dezakegu gaur egun gure altxorra dela, gure sarekidea, gure bolondresak, herri kutsak mugitzen dituzten jende horiek, eta eskerrak beraiei, guztioi, olako egitasmoak aurrera jarraitza dutela, ez? Ordune honekin guztiarekin, lehenengo kanpaina baten genuen, saskien kanpaina, etekinak joaten ziren sortzen ikastoen elkartea eta ekarentzat, eta jendeak esaten zion, oso ondo produktu hau, baina gu nahi du gehiago, ez? Nahi ditugu zaintzuria kontsumitu, nahi ditugu gorburua kontsumitu, nahi ditugu piperra kontsumitu, eta ez daukagu aukerarik. Orduan, okurritu zitzaigun beste kanpaina bat egitea, eta eskutik eskura deituko dioguna, ez? Zegatik eskutik eskura, unai genuena zen Euskal Herriko plaza horietan kokatzea produktu horiek, baina bitartekaritza espekulatibo hori apurtzen, ez? Esan dute, herriak egiten du bitartekaritza, herri bitartekaritza bat, orduan hor, lortzen alditugu Nafar hegoaldeko baratzetako produktuak, prezio batean, jatorrizko prezio baten, prezio sano baten, prezio bat gainbaliorik gabe, ez? Ordune, hasi ginen ere produktore ezberdinekin harremanetan eta lortu genuen hori, ez? Eskutik eskura kanpaina. Horre elikadura burujabetzak hartzen du garrantzi hau, baina egiten duguna da euskerarekin ere marra gorri batzu jarri, ez? Eta euskeraz etiketatu behar da, eta euskeraz bere webgunea gutxienez eduki behar dute, ez? Horretan marra gorri batzu jarri genituen. Ordune, koizle gehiago batu ziren ekimenera, hasieran geunden 5, gero 10, 15, eta gaur egun gaudo 23. 23 ekoizlek parte hartzen dute herrigorako egitasmoan, ez? Orduan hori, esan dezakegu, heldu dela heldutasun batetara herrigorak, eta guztione laguntzari esker, proiektu bat nahiko asentatua dagoena dela esan dezakegu, ez? Orduan, bestalde, guri ere esaten genuen, edo guk ere gure hausunarketetan esaten genuen, horrela jarraituko dugu beti. Ondo dago, ezagutzaren eremura, edo ezagutzaren eremua ekonomikoki laguntzea, lortu 2 milioi inguru euro azkeneko edo 10 urte hauetan, oso ondo dago, beharrak oso ondiak dira, baina esaten genuen, ezagutzaren eremu horietatik aparte, euskarak beste zerbait behar du zonaldean, ez? Beste zerbait, non gure aurra, gure helduak ateratzen direnean euskaltegitatik, ikastoletatik, eskoletatik, euskeraz bizi alizateko, euskera praktikatu alizateko, euskaraz aixialdia jorratzeko, euskaraz espazio ezberdinak, bestelako posizionamendu bat lortu alizateko, ez? Eta orduan hasi ginen pentsatzen nola sortu bestelako proiektu bat, ez? Bestelako proiektu bat, oinarria izango duena, ezagutzaren eremua lagunduko dugu, baina bereziki espazioak berreskuratuko ditugu, bestelako posizionamendu bat emango diogu euskarari, eta erabileraren alorrean bultzada garrantzitsu bat emango diogu, ez? Ordune beste 3 pilare jartzen dizkiogu agerraldeari, eta gero etorri ziren nola finantziatu, zer egin, eta hor genuen Euskarari Puzka kanpaina, saiatu ginen Euskalgintzako 3 eragile nagusi horiekin negoziaketa bat, zera bat egiten, eta azkenean lortu dugu nolabaiteko partida ekonomikoa handi bat joatea agerraldira, ez? Ordune ni gero jarraituko eta azaltzen edo txapa ematen, saiatuko naiz alik eta harinen egiten, baina bideotxo bat jarriko dizuet bestera batean azaltzeko agerraldia, bale?
Bueno, Errigoran egin genuen hausnarketa bat, ez? Eta zen, beste zerbait bat zuela euskarak, zonaldean, ez? Nafarrego aldean. Eta horretarako, zinen martxan orain dela bi urte terdi, eta lantaldetxoa sortu genuen, bertako jendearekin. Zer da, irakaskuntza zaudu zure? Ez, exenenez. Bai? Bai, baina uteran. Uteran. Deitu ninduten, eta, ikusten duzunean jendea dagoela gogotzu horrelako proiektu bat aurrera emateko zure zonaldean, ezin duzu ez esan. Egia da, lehenengo momentuan flipatu nuela, helburu oso handiak zirelako, baina, buru gogorra gara, eta biztan dago gogotzua zaude eta elkarlanarekin dena lortu aldera. Alde batetik, Nafarroa alderako izan behar dela, oraindik marko hau ere bai, han pentsatu behar da, eta bera eduki behar dugu kontutan. Baina bai beste alde batetik bai ikusten genuen, ez dela Nafarroa alderen kontua bakarrik, eduki behar duela Euskal Herriak horrekiko paper bat. Eta zentu horretan jokatzen genuela fildoa. Ez denuen elkar ezagutzen, ni agertu nintzen 3 asteko ume txiki batekin, bileran, eta sentsazioa lehenengo momentutik izan zen, lagun arteko. Eta egia da, izan dela 2 urte, luze, baina, luze eta politak bat aldi berean, ez? Lehenengo urte osoak hasi izan zen, pentsatzeko izena, nola, zer den garrantzitsuena, zer ez. Eta Irunberri aldekoak eta Zangotza aldekoak, zesan, hori ego aldea? Hori da. Eta Larraga bera herria, eske Larragakoak esaten dute, ez gara Riberakoak, beraien esaten dute, nosotros somos Riberos, baina horra arazoa dago, euskerarekin. Agerraldiak nahi du eragin agerzonaldean, ez? Deitzen dugu agerzonaldeai, bere gara ermatarrek ager baskon deitzen zioten zonaldeari, litzatekela lehengo zona nogaskofona. Eragin nahi dugu zati honetan, zergatik, euskera egon delako zigortua, ez? Nola bai? Eta helburua da puntutan, tapata posizionamendu berri bat, eta bestea esaretzea. Nire zalantza zen, hori dira helburuak, edo helburua da euskararen erabilera, jarrera eta ezagutzak sustatzea, eta horretarako bitartekoak posizionamendua, eta ulertzen dut ez eratik hartzen da. Bitartekoak, baina helburua bentapa dela, euskarari espazio bat ematea. Agerraldiak helburu hirukoitza dauka, alde batetik euskararen ezagutza zabaltzea, beste aldetik bere erabilera eta euskaraz bizitzeko aukerak handitzea, eta gero beste helburu importante bat bada euskararen aldeko jarrerak indartzea eta sustatzea. Pixkanaka, bertako jendearekin hitz egiten, saretzen lan handia egin genuen, eta, esan dezakegu, 50 herriren bueltan, bateatu genituela, ez? Eta jende pila batekin, eta planteatu genuen agenda bat egitea, agenda bat ez xira batean bueltak bat egin izkion, eta agenda kultural bat egin gogu, ez? Baina agenda kultural hori hankamotz geratzen zen, ez? Eta azkenean esan genuen, agenda bat eremu edo esparru ezberdinak ukituko dituena. Eremu sozioekonomikoa, aisialdia, ezagutza, kirola, mundu ezberdin asko jorratuko dituena, ez? Eta, saretze lan horretan, agenda horren aitzakipean joaten ginen, ez? Zer egin dezakegu, ez? Zuen herrian, zuen eskualdean, euskerari bestelako hauspo edo bultzada bat emateko, ez?
Eta, leku batzu da ateratzen zen, polita izango litzateke, ludoteka bat egitea. Polita izango litzateke, euskaren aldeko, lasterketa bat egitea. Polita izango litzateke, euskara plan bat egitea, enpresa bat euskalduntzeko. Nik uste dute lehenik eta behin euskaraz etiketatzeko autu hori egitea, aitortu egin bezaiela Errigoran parte hartu duten enpresei. Oain beste urraz bat egitera datoz, ezta? Agerraldiaren laguntzarekin, badatoz beste urraz bat egitera. Zer eta euskara plan bat? Azken finean, zer da euskara plan bat? Gure bezalako hizkuntzek zer behar dute normalizatzeko? Behar dituzte hiztunak, baina behar dituzte espazioak. Alegia, euskaldunak sortzearekin bakarrik ez da hizkuntza normalizatzen. Gero, hiztun espazioak behar dituzte euskaraz bizitzeko. Eta espazio horiek modu desberdinetakoak dira. Zaiteke aisialdian dauden espazioak, baina badira eremu sozioekonomikoan dauden espazioak ere. Eta enpresak azken finean, eremu sozioekonomikoaren atal esanguratsua da. Hortaz, jakinda, Nafarroako hegoaldean legea aldeko ez dugula. Jakinda askotan kontrako jarrera batzuk egon izan direla. Enpresa horiek oan erabakia hartzea, beraien enpresak euskalduntzeko urratsak egitearen, eta hori gainera, plangintza baten bidez egitea, nik uste dut hori aurrerapauso itzela izan daitekela. Eta gainera, Euskal Herriko gainerako enpresei erakusten diela, benetako borondatea baldin badago, erraz eman daitezkela urratsak. Nik uste dut agerraldiak egin alduen ekarpen handiena dela herritarrek saretzea. Haien artean ezagutzea, gero elkar laguntzeko, baliabideak partekatzeko, motibatzeko eta horretarako bai. Gune genuena zein, ahalik eta jende gehien batu, elkar ezagutzeko eta euskaren alde mugitzeko, eta momentu horretan, mapatean, pandemia. Ezin gara elkartu, ezin gara etxetik atera, egiten ditugun gauzak egin behar ditugu aforo mugatu anekin. Hegazkina gora! Hegazkina bera! Hegazkina gora! Hegazkina gora! Gora! ¿Por qué no tienen derecho los niños aquí a estudiar en euskera? Esa sería la pregunta igual. ¿Sabes? ¿Por qué en la zona norte es zona vascófona y en la zona sur es zona no vascófona? Claro, es que lo que nos llevó a luchar por tener un modelo de Castejón es eso, el por qué nuestros hijos no podían estudiar en euskera, por qué no podían aprender el idioma de Navarra. Los chiquis vienen encantados de la ludoteca, o sea, acabó en junio y estaban deseando todo el verano que llegase septiembre o octubre para volver a la ludoteca, o sea, van encantados, salen encantados, con ganas de volver, o sea, es una maravilla para nosotros. O sea, una zona donde salen del cole y no hablan absolutamente con nadie en euskera prácticamente, o sea, una actividad en euskera para los niños es un apoyo que valoramos muchísimo, los padres y madres de los niños aquí. Asko gara, hemen bizi garenak, eta hemengoak izanik euskaldunak garenak, ez? Euskal zaleak ere bai. Zagit, guk esaten hori du, sagarrondoa hor dago, ari gara mugitzen eta poliki erortzen dira fruituak, ez? Belarritik bihotzera bide laburra, Jolas parketik tabernara, udaletxetik fabrikara, bazterrak erdia bagara, jalgi ezagun behinko euskara, gabetzerariko du, iturizaren plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira.
Ojalá esta iniciativa sirva para que la gente entienda que la pluralidad lingüística es un signo de riqueza cultural. También me gustaría decir que Euskal Herria, sin perder la identidad de cada comunidad, Euskal Herria no se entiende sin Navarra y Navarra no se entiende sin Euskal Herria. Nafarroa Aurrera elkartetik sortu genuen plakak elebidun jartzearen ekimena. Eta orduan, Sartagako udalan presentatu genuen, 2008ko otsailean, eta hortik aurrera, agerraldiak finantziatu du ekimena, eta udala ados zegoenez, aurrera bota dugu ekimena. Agerraldiaren eskutik etorri zen ideia, proposamena, eta iruditu zitzaigun ideia polita, eta orduan proposamen bera aurkeztuko dugu egun hauetan Osako udalari, eta ea ongi iruditzen zaie eta aurrera egiten duten. Honen berri esan zigutenean, gu ideia hartu genuen oso pozik, ikusi genuen agian Mendalian ere posible izango zela egitea, eta aurrera goaz horrekin, gainera ikusten dugu euskararen normalizazioarako aukera ona, eta hori aurreritzi asko gainditzeko aukera ona dela plakenaz, ez da pauso handi bat, baina pauso txikiak eginez, aurrera goaz euskararekin zona honetan. Nik uste dut guretzak erronka handia dela ekintza iraunkorrak agendan sartzea. Aurten sartu ditugu ekintza zehatz asko, baina asmoa dugu beste batzuk sartzea agian hasteko eta lehenengo urteetan gure laguntza beharko dutenak, eta horregatik agendaren parte izango dira, baina hemendik urte batzuetara, behin bultzada hori jasota, bere bide propioa izan ahalko dutenak, eta gero zonaldean geratuko direnak. Garrantzitsua da ere, euskalgintzako eragileak eta baita zonaldeko euskaldun guztiak eta euskaltzale guztiak sentitzea agerraldiaren partaide, agerraldia ere beraiek badira, eta konfiantza osoz azaleratu behar dizkigute haien kezkak eta haien beharrak, zen gu laguntzeko pres gaude, horretara etorri gara ezin horren aurka egiteko, denak batera, edo denak batzera eta denak batera aurrera egiteko. Zagit, unerik politena osoena zin izan den, esan dezakegu jendea, ez? Jendea eta ez jendea bakarri baizik eta jende horren gogoak, ez? Oztopo guztien gainetik nola dukaten, ez? Esan dezakegu determinazio hori, euskeraz bizitzeko, ez? Eta zein, zagit, irribarrearekin, zein, ez? Gogoekin egiten duten lan, egoera hau iraultzeko, ez? Eta zenbat jende zautzen ari garen, jende hori bidatzen zaitu etxetara, zaude beraikin harremanetan, telefonoz hitz egiten duzu, inkluso afariak edo narakoak egiten dira haiekin, ez? Eta hori la hostia da, eramaten dituzu lagunak, eramaten dituzu kideak, eramaten dituzu, azken helburura iristeko, zurekin daudoen jende hori. Bideoan gure komunikazio arduraduna artista bat da eta oso ondo egin zuen gidoia eta jende ezberdinaren parte hartzaren bitartez lortu zen olako bideo bat egitea, ez? Ordune bideoan aipatzen duen bezala rigorak edo agerraldia barkatu hiru zera ditu, ez? Ezagutzarena jarraituko dugu laguntzen dauden ikastola, dauden eskolak, dauden euskaltegiak beti ere, bai? Gero, erabilerarekin saiatuko gara ere, erabilera sustatzeko ekimen ezberdinak egiten, antolatzen,
eta bar, eta gero bereziki posizionamenduarekin, ez? Posizionamendua oso garrantzitsua da, guretzako, osea, Nafarrego erdialdean bizi garenontzat, euskara leku askotan oso arrotza da, euskara ez dut entzun, inkluso ez dago A modelorik, hau da, euskara asignatura bezala ez da existitzen. Karo, hor daukagu lan handi bat edo lan oso bat ez egiteko. Karo, guk ez dugu nahi kokatu negatiboan, inkluso beti ere buelta ematen dio historiari, uste dugu ja, negarri inbar dela, beti, baina guazen buelta ematera horri guztiari, eta esatea, positiboan kokatuko dugu, badaude euskaldunak, badaude euskaltzaleak bereziki, eta euskaltzaletasun hori zabaltzeko, egitasmo ezberdinak piztu behar dira euskalgintza klasikotik haratago uste dugu, ez? Eta, virtualidadea handi bat ikusten dioguna agerraldiari da, pixkat alakarta edo egiten dugula lan, joaten gara herri ezberdinetara, eskualde ezberdinetara, eta ezin dugu aplikatu igual Lizarran dagoen egitasmo bat, eta Tuteran, edo Ablitasen dagoen egitasmo bat, eta Bianan, ez? Zergatik, errealitateak oso ezberdinak direlako, ez bakarrik errealitate linguistikoa, baizik eta sozioekonomikoak eta horiek ere kontutan hartu behar dira, ez? Ordune, zoazenean herri horietara eta gainera zuei guzti esker, saskiak erosten dituzuen esker, ekarpena horretara doa, esan dute, ez zoaz diru askatzera, eskaintzera zoaz, ez? Eta orduan jendeak esaten du, bauze guai dagoen, ez? Gainera etortzen zaete, diru batekin, eta ez bakarri diruarena oso garrantzitsua da, baina bereziki agerraldiak egiten duena da, jendea mugitu, jendearen gana hurbildu, eta bitarteko humano horiek, eskaini, ez? Askotan ez dakit ez da plangintza bat egiten, edo dena, guazen guztion artean, behar horiek, identifikatzera eta behar horiei, erantzutera, ez? Orduan, ahaztu zaitlehen aipatzea, agerraldia, sortu baino lehen, eztabaida ezberdinak izan genituela, eta lehenengo eztabaida zen, nola delimitatu zonaldea, eta zein da zonaldea. Ordune, bere garaian zona no baskofona izendatu zutenean, horre administraritzatik edo parlamentutik aldaketa batzuk egon ziren. Eta aldaketa batzuk edo aldaketa hori ez ziren, herri batzuk igartzen zila mistora, eta orduan ezin genuen eremua edo zonifikazioa hartu limitazio ezala, ez? Orduan esaten, aldaketa administratiboak egon dira, euskara, igual, ofiziala bihurtu da, baina bere horretan jarraitzen du hau da. Nahiz eta, eredua irekitzeko aukera izan, eskoletan, ikastoetan, edo ikastetxeetan, berdin jarraitzen zuen realitatea, hor eskuinak, beziki UPN-eren eskutik sekulako lan egin dute, eta sekulako lan egin dute euskara desagertarazteko zonaldean, ez? Orduan, ezagutzaren eremuak oso ondo daude, baina ezagutzaren eremutatik haratago asko dauko egiteko, ez? Horre gusartu baino lehen, hori izan dira ikastolak, hori izan da eka, hori izan da sortzen, eta beraiei asko eskertu behar diegu, ez? Egin izan duten lan hori, ez? Baina, esaten genuen, beste zerbait hori, guazen kudeatzera, guazen gestionatzera, bestelako erabatean, ez? Ordune, bereziki, agerraldiaren zeregina, uste dugu, hiru zutabe horiei erantzutera datorrela, baina, nola erantzuten dugu, esandakoa, ez? Bideoan agertzen da, hasiera batean, notu zitzaigula, esatea, egingo dugu agenda kultural bat. Baina, agenda izan behar da, askotarikoa, eremu asko kituko dituena, eta lehen esan bezala, beharrei erantzungo diona. Orduan, horra ipatzen da, bideoa orain dela 2 urtetakoa da, baina euskara planekin horre zeuden 12, orain herrigorako ekoizle guztiak, euskara plan bat abiatu dute. Batzuk egikaritu dute, beste batzuk bidean daude. Ordune, gero bestalde, jolastekekin hor jartzen zuen, 12 jolasteka kudeatu ditugula edo martxan jarri ditugula, ez, oraintxe bertan ustu daudela, 21 inguru, ez. Horrek ze suposatzen du? 250 umetatik,
250 ume parte hartzautela hor. Hemen Dindaiak asko lagundu izan digu honetan, eta nik uste dute, gero azalduko dute beren proiektua, baina guretzako ezinbesteko pilare bat ere izan da, ez? Gero ere, bestelako egitasmo batzuk sortu izan dira, Union Tutera bezalakoa. Union Tutera kirol talde bat da, futbol talde bat, bestelako ezakit balore batzuekin, ez? Antiarrazista da, euskaltzalea da, euskarari beste leku bat emango zaio, eta horrari dira lehenengo sortu zuten, lehenengo mutilen talde bat, bai? Eta gero emakumezkoen talde bat sortu zen, ez? Orduan, orain ere ari dira beste eztabaida prozesu batean, non kirol talde bihurtu nahi duten. Zer esan nahi du honek? Eskolak ere ematen saiatuko direla, umei, bestelako baloreekin ez izateko futbol eremu horretan, ez? Era berean ere, bestelako proiektu bat dago martxan Union Tuteran, oraindik ez da egikaritu, baina prozesuan dago, eta da, bertan ere imigrante edo migrazio pila bat dago, bai? Ordune nahi duguna da, migratzaile horiek ere gerturatzea euskerara, eta euskerara gerturatzeko modu on bat ere bada futbola, ez? Ordune, futbola maite dute, baina futbola maitez gero, hor daukat aukera bat ere futbolean aritzeko, baina euskeraz bestelako balore batzuekin, eta hor dago eskola horren etorkizuna oparotasuna edo badagoela, ez? Gero bestetik euskeraren egunak egiten dira, gero topaketa ezberdinak egin izan dira, eta hor agenda oso bat egiten da, ez? Orduan esan dezakegu, pixkat azkar noa zen bestela esterre utziko. Eta, agenda bada, zutabe haundi bat, baina beste bat da, aipatu duguna, aretzea. Askotan zonaldean, dagone sentimendua da, umezurtz dagoela jendea, ez? Nafarroaren zabalera eta da pena oso handia da. Ezakit, Garesetik Tuterara, baude kilometro pila bat, lurraldea oso zabala da, ez? Orduan, nahi duguna da, euskeraren oinarria hartuta, nola erantzun dizakegu zonaldeko, zonalde bezala honi guztiari, ez? Orduan, jende ezberdina ezagutzen ari gara, bitartekoa konpartitzen dira, jakinduria ere konpartitzen da, esperientzia konpartitzen dira, eta uste dugu, askoz ere errazagoa dela, lan egitea, jende baten, egitasmo baten, jarduera oso baten, mugimendu oso baten, ez da egite, gonapean, euritakopean, edo enalakoa, bakarrik egotea baino, ez? Eta guretzako, sariki horiek, lehen aipatu bezala, gura etxorra dira, ez? Jende hori, ez dakit, bolondreski, gurasoak, txikiak, ez dakit, langileak, daudenakor, gunerokotasunean lanean, hori izugarria da, ez? Ordune, esan dezakegu, oraindik ere, baukagula asko iteko, baukagula, ez dakit, desentran egiteko, baina, baita ere, zute argiak ilunak baino gehiago daudela. Zergatik, hor daukagula bide oso bat egiteko, bai? Bide hori geroz eta jende gehiagorekin egiten ari gara, bide hori geroz eta eskutik hartuago egiten ari gara, uste dugu hori dela garrantzitsuenak, bide hori ere, bestelako, militantzia eredu batekin, bestelako batekin ere egiten ari gara, eta nik uste euskerari eman diagula transbertsaltasun edo transbertsalitasun, ez egin nola esan, transbertsalki lan egiten dugula, ez? Zergatik, uste dugulako, feminismoa erakartzen bazaitu, euskera sartuko dugu ere, memoria historikoa lantzen mauz, euskerare sartuko du, enpresan lanean bazaude euskerare sartuko du, ez? Baina izatea zerbait normalizazioruntz joango dena. Zen igual ezagite, hemen eibar batean normala da, kaleak ebile bideoen zegotea, baina Tutera batean, Abritas batean, Legosa batean, Mendabi batean, ez. Eta hori da, guretzako, adibidez, sartaunan ingenuenan hori,
sekulako ilusioarekin, jendean egar, eta bar, eta ostia, horretzako horrek ez du preziorik, ez? Ordune oso azkar joan naiz, azkeneko zeranetan, baina gutxi gora bera hori da gerraldia, eta ez. Bueno, Dindaia Fundazio 2004an sortutakoa da, aurretik beste Ricardo Ederra zan ez da, beste eragile baten, Gerispero lagatako bidiari jarraitzuta. Ume eta gaztetxoen aisialdian lan egiten dabe gehixen bat, izugarrizko lan egiten dute, Iruñerri ingurua, baina zabaltzen joan dira. Esparru askotan, esparru ez formalian, baina lor ezberdinetan, ikastetxeetan, kalean, auzoetan, formazioan ere bai, hori dana berak azalduko digu, oso ondo gainera. Eta, gero amaitzen da banean, nahi badozu ez komenta bero, bixendako, ero berandako. Hala, esterrak ez da dako gurekin. Egunon eta lehenik eta behin eskerrak bihotzez eta kitxo elkarteari guretzako oso esanguratsua da eta oso berezia da gonbidapen hau. Deitu zen igutenean, egia da sorpresaz, baina hori, kriston pozaz hartu genuela, zuen gonbidapena. Dindaia, ez dakit hemen aurpegi ezagun batzu daude, segurazki gure tropa etortzen ikusiko zenuten urtero, nik uste 2011-tik etortzen garela ona, gazteak ginenean, etortzen ginen batzuk, eta hemendik beti irakaspen asko eraman ditugu eta saiatu gara hemen entzundakoa eta ikasitakoa gero guk eguneroko praktikan jartzen. Orduan, benetan eskerrik asko aukera emateagatik. Eta eskerrik asko ere, askotan ahaztuta edo, mendebaldetik ikusten ez den beste realitate hori horri erreparatzeagatik. Ere importantea da, beti sentitu gara pixka bat eta nola, eta ze suerte, beti sensazio horrekin joan gara hemendik, baina nik uste dut ere gauza haundiak egiten direla, eta horrentxe haitu dugu bai, beraien esperientzia kontatzen, eta gure txikitasunetik ere kontatuko dizuegu zer den egiten du. Dindaia, zerten, hainarako zonbiazako du. Gure helburua da, Nafarroan euskararen normalizazioan laguntzea, eta horretarako aisialdiko ekintzak egiten ditu. Helburua, zirako helburua, eta horretan Ricardo, aipatu duzun Ricardo izan zen aitzindari, berak sortu zuen Dindaia Fundazioa, 2 urte aurretik sortzen entzegoela eskolaz kanpoen proiektua martxan jarri zuen. Eta bere helburua zen batez ere aisialdiko ekintza kalitatezkoak eta euskaldunak antolatzea Nafarroan. Garai horretan 2002an basamortua zen, ez zegoen aisialdi euskaldunik Nafarroan bintzat. Eta, horretan kezkatuta, honi ekin zion, abentura honi ekin zion. Dagoeneko 20 urte daramatzagu, honetan, batzuk hasieratik eta poliki-poliki, tropara aurpegi berriak batu dira. Eta, lortzen dudan, lehenengo bideo jarriko dut, pixka bat, ikusteko gure ibilbidearen laburpena edo.
Dindaia Fondazioa Ricardo Ederrak sortu zuen 2004 urtean. 2 urte lehenago, eskolaz kanpoko ekintzen. Aisi-aisialdia proiektua jarri zuen martxan, ereduko eskoletako euskararen egoerarekin kezkatuta. Berehala oporraldietan euskarazko aukerak sortu behar zirela hartu zen. Eta horrekin batera, begirale informazioa beharrezkoa zela euskarazko eskaintza kalitatezkoa izan zedin. 2007an tamalez, Ricardo zendu zen. Eta omenaldirik onena zelakoan, berak askari jarri erabaki genuen. Horretik, Samariko eguna ospatzen dugu. Ark irudikatzen baitu Ricardoren izaera ezin hobe. Langilea, euskaltzalea eta ausarta. Bidean aurrera, Nafarroako euskara zerbitzuekin elkarlanean hasi ginen kanpaldirekiak antolatzen. Garai berean, ludoteka kantolatzeari ekin genion, aisialdi euskaldun eta hezitzailea bultzatzea helburu. Eta Kito elkartearen mintegian jasotakoari esker transmisioaren arloan lanean hasi ginen. Urtero bertatik jasotakoa gurera egokitzen. Dindaia handitzen ari zen, gero eta proiektu gehiagotan lanean ari ginen pandemiak dena eten zuenean. 2 egun lehenago ibaren ginen, sinestezina zirudien egoera ezin aurreikusi. Unerik zaienean muga sinesten zuteneen laguntza jaso genuen, Nafarroako euskara teknikariak eta euskara bideak tarteko. Beraz, martxa berriro hartu eta egoerara egokitutako proposamenak garatzen hasi ginen. Gaur egun lankidetzan oinarritutako hainbat proiektu ditugu eskuartean. Nafarroan badalana eta Dindaia Fundazioan gogorik ezazaigu. Gutxi gora bera, oraipatu ditugun proiektu guztiak hemen ikusi aldituzue, eta gutxi gora bera badute ez guztiz. Hasi ginen eskolaz kanpokoekin, gaur egun baditugu 305 talde, 26 ikastetxetan gaude, gehienak Iruñerrikoak dira, eta gutxi gora bera 3.000 haur eta gazterengan heltzen gara. Eskaintza anitza eta zabala egiten saiatzen gara, uste dugulako oso importantea dela haurrek haien gustuko diren ekintzak euskaraz egin ahal izatea. Helburua argi dago euskara eta bizipen positiboak lotzea delako. Eta hori dira, hor ikusten dituzuenak, momentu honetan egiten ditugunak. Xamariko zer den? Xamariko, Ricardo hil zenean, Xamariko pertsonaia bat da, Ricardo hori bere amatxik aipatzen zion pertsonaia, ipuinetan agertzen zen pertsonaia da. Ricardo hil zenean, omenaldia egina izan genion, festa bat antolatu genuen, eta Xamarikoren eguna deitu genion. Xamariko pertsonai mitologikoa da, eta, Ricardo bezala bihurria, ausarta eta alaia da. Eta zertarako erabiltzen dugu, ikusiko duzu ez da oso polita, baina marrazki hau aurrek beraiek asmatutakoa da. Eta da, aur biltzen ditu, sorginaren txanoa, eren sugearen eskuak, lamiaren hankak, Max Mix bat sortu zuten horrekin. Motivazio lantzeko pertsonaia da, tarteka eskolaz kanpokoetan agertzen da, eta mezutxoren bat uzten die, edo paritxoren bat, eta Xamariko ere da Dindaiaren festa eguna. Zer egiten dugu festa horretan? Alde batetik, irudikatzen dugu, elkartzen ditugu eskolaz kanpokoetan aritzen diren haur guztiak, eta topaketa moduko bat egiten da. Eta horretaz gain, begiraleen festa ere bada, eta gure festa, Dindaiako langileon festa, eta parranda ere egiten dugu, parranda eguna da. Eta, hemen dituzue argazki batzuk, azkeneko Xamariko egunekoak, ikusteko egiten.
saiatzen gara ere, ikastetxeen arteko topaketa horietan, adibidez, xake topaketa bat antolatzen dugu, aurten lehen aldiz pilota topaketa ere, eta, iristaketako aur guztiek elkarrekin egiten dituzte, pixka bat ikustea, beraiek, badirela beraie bezalako beste aur asko ere euskaraz ongi pasatzen eta gozatzen aisialdia. Begiralen formazioa. Berehala ohartu ginen, eta hori ala da, hasi bezain laster, begiralea behar zituztela baliabideak, haien lana egoki egiteko, eta behar zituztela pistak edo dokumentazioa, programazioak adibidez, lana egoki egiteko. Eta orduan egiten duguna da, beraiek egiten dugu formazio plan bat urterokoa, eta honela banatzen dugu gutxi gora bera. Eskolaz kanpoko ekintzetako begirale berrientzat formazio berezia, gero ekintzak gidatzeko baliabideak, erabilera sustatzeko, eta hemen hasi ginen, hemen ez dakit agertzen den, uste dut ez zela agertuko, baina jakunekin hasi ginen, jarraitu dugu ebeterekin, Rosa Ramos Uharrirekin, aekarekin ere badugu lankidetza, eta azkenean guk geuk ere gure eskarmentuaz ematen ditu ikastaroak. Egonaldietarako formazio berezia egiten dugu ere, eta aurten eginen dugu adibidez barnetegi formatuan, kanpaldi bat bizitzen. Eta horretaz gain, saiatzen gara sorkuntza taldean, txostenak dena idatziz jasotzen eta begiralei eskura emateko dokumentazioa prestatzen. Hau dira ikastoroetako batzuk. Egonaldiak. Hasi eta berehala ere ikusi genuen, basamortua zen, egia da, eskolaz kanpoekin hasi ginen, garrantzia handia ematen genion kalitateari bi zentzutan, ekintzen kalitatea, baina baita ere bizi lan baldintza duinak albidetzen begiraleentzat. Eta ikusi genuen berehala, oporraldian eten bat gertatzen zela, eta berriro ere aurrek ez dutela aukera handirik euskaraz aritzeko eskolatik kanpo. Orduan oporraldietan hasi ginen udalekuak eta hiri-tailerrak antolatzen. Geroxeago euskara zerbitzuen bitartez herri-tailerrak antolatzen hasi ginen ere, gaur egun ez dakizen bat tokitan, baina, Bortziriak baztan, Donestebe, Kastejonen ere antolatu izan dugu, Iruñerriko auzo gehienetan, Antsoainen, Lizarraldean, Nafarroa osoan zehar. Honetaz gain, jolas orduen dinamizazioa ere egiten dugu, azken urteotan. Hau zer da, patio orduan, klasean baino patio orduan, jolas monitorizatuak egiten ditugu. Begirale bat joaten da, eta aurrei jolasak erakusten dizkie. Zein da helburua? Monitorea behin joaten dela, aurrek ikasi dituzten jolas horiek, beraien kabuz praktikatua izatea. Hau dira datu, guztira 1212 aur, aritzen da momentu hontan, eta hau dira ikastetxeak, gurekin ari diren ikastetxeak momentu honetan. Honetaz gain, transmisioa eta sozializazioa. Sozializazioa adibidez, Paula Casaresekin, hemen ahitutako Paula Casaresen hitzaldi batean ahitu ginen, eta askotan aipatzen dugu gure formaziotan, eta gure nahiko gertu dugu. Dindaikale da gehien bat kale animazioa festak eta antolatzen ditugu, uste dut urrengo larun batean Tafallan egongo garela, oko ez banago, 25ean Tafallan egongo gara Dindaikalerekin agerraldiaren zestan. Horretaz gain jolastuko gara, gurasoi baliabideak
ematen dizkiegu haien seme-alabekin jolasteko, ez da beharrezkoa euskaldunak izatea, eta, bueno, ikasten dituzte jolas, kantak eta formulak beraiekin jolastu ahal izateko. Jostailu erakusketa ere egiten dugu. Normalean kurso urte bukaeran, gabona baino lehen, gomendioak ematen dizkiegu, eta gure aukera beti, gure aukeretan beti kontuan hartzen dugu, elkarrekin jolastea albidetzen dituzten jostailuak edo jolasak, familia artean euskararen erabilera sustatzeko, eta izatea ez izatea, aukerak ematea hitz egiteko eta harreman hori sendotzeko. Karrikara hori da jolasak egiten ditugu kalean eta gonbidatzen ditugu plazako aurra jolastera. Noski aldez aurretik iragarrita dago eta gurasoek badute honen berri, eta plazetan burutzen ditugun jolasak dira edo zein etortzen aldera. Parkean euskaraz egitasmoa martxan jarri ginun beste eragile batzuekin batera Iruñerrian sortzen aurre eskolak euskaraz, eta ikusten zelako familia artean bultzatu behar zela ere eta familiako hizkuntza ohiturak aldatu behar zirela. Eta jarraitu momentu honetan Antsoainen jarritzen dugu ikasturte osoko ekintza bihurtu da. Eta horretaz gain sormen tailerrak, Nafarroako edozein herritatik deitzen digutela, antze ara joaten gara gure tailerrekin. Hau guztia, azaldu dizuegun hau guztia, transmisioa eta sozializazioari dagokiona, egiten dugu normalean Euskara Teknikarien sarearekin batera. Gero ikusiko dugun bezala guretzat oso saiatzen gara beti sarean lan egiten eta beste konplizidadeak josten eta beste eragileekin batera gauzak aurrera eramaten. Eta kontatu dizuedan honez gain, badago proiektu bat pandemia garaian sortu zena. Pandemian gu geratu ginen, zeru eta lur. Bapatean gure ekintza guztiak eten ziren, 120 langile ginen orduan eta denak ertera joan ginen, eta ez genekien zer gertatuko zen Dindaiarekin. Eta une larri horretan, Iruñeko udalak antolatu zuen ebeterekin hizkuntzaren errefortzu digitalerako proiektu bat. Eta berehala ebetek ikusi zuen, guk erabiltzen algenuela hori, eta oso eskuzabalki eta beti eskertuta egongo gara, okerren ginen momentuan etorri ziren eta esan ziguten, tori zue, hau zuek Nafarroan oso ongi egin dezakezue, zuen langileekin eta zuena da proiektua. Eta hori pixka garatuta, sortu genuen Euskaraz Kilika egitasmoa. Joan ginen Euskara bideara, kontatu genien Murtziako pena, gutxi gora bera, gure egoera zein zen, eta berehala ikusi zen aukera, proiektu interesgarria zela Nafarroan edatzea, eta Nafarroko parlamentuan aurkeztu ondoren lortu genuen hitzarmen bat, eta hitzarmen horri esker doainik eskaintzen da Nafarroa garaia osoan. Zer den, aurre euskaldunen arteko txat bideratuak dira, 8 saio dira, 40 minutukoak, eta txat horietan bideo txat bat egiten da, eta gela horretan elkatzen dira gehienez jota 6 haur, eta jolasak, erronkak, asmakizunak, elkarrizketak ahalbidetzen dira. Aurten jada 4. urtea egiten duguna, eta oso emaitza honak ematen ditu.
oso pozik daude, baditugu hola finko txanda guztietan apuntatzen direnak, oso fideltasuna handia duten lagunak, eta bueno, pentsatzen genuen pandemia pasata, ja, normaltasunera bueltatzean, honek igual ez zuela bide handirik, baino ikusi dugu, baietz, lehen hemen aipatu den bezala, pantailak eta halako sareak, horiek badute arrakasta handia haur eta gaztetxoen artean, eta bueno, pozik hartzen duten proiektua dela. Jarriko dizuet beste bideo motz bat. Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako hirugarren mailatik seigarren mailara Jakerra gauzela. Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako euskal... Murphy oinarte ez da agertu, oin agertu da. Gurekin agertu behar. Ontxe bai. Baino... Atzera emon bida. Bai, atzera emon. Gero azaldu nola jarraitu. Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako hirugarren mailatik seigarren mailara eskaintzen da begain. Begiraleak haurrak euskaraz hitzaten jarduera dibertigarriak proposatuko ditu. 40 minutuko 8 saio euskaraz ongi pasatzeko. Animo zaitez! Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako hirugarren mailatik seigarren mailara. Fuera. Barkatu. Euskarazkilika pasata, Mintza Jolasak hau da gure, azkeneko proiektua. Aurten hasi gara egiten zer da. Nafarroako Hezkuntza Departamentuaren programa da. A ereduko ikasleentzat hizkuntza errefortzua egiten da bertan, eta helburua da gaitasun komunikatiboa hobetzea, A ereduko aurrek Nafarroan oso maila baxua dute orokorrean. Eta alde batetik landu nahi da gaitasuna hobetzea, eta beste alde batetik batez ere jarreran ere eragitea. Pentsa dezakezue, Mendabiako haur askok euskararen inguruko ditu ideiak eta ez direla batzutan oso positiboak. Ikusten dute haiek direla arraroak, eta horre ere badago lana egiteko. Orduan, dira 3 egun edo 5 egun klase orduan egiten da, eta honetan ere zailtasunak izaten ditugu, segun eta ze zentrotan zuzendaritza ere oso aldez dagoelako euskara aitzen dutenean jartzen dira pixkat urduri, baina funtsean dira 3 orduko 3 edo 8 saio edo 5 saio. Eta egiten dena baita ere, gure arloa hori denez, egiten dira jolasak, dena arlo ludikoan lantzen da, eta jolasak, erronkak, hiztegia lantzea, haien hizkuntzei buruz hitz egitea, pixka eta hausnartzea, hori da, hor egiten duguna. Eta gero, jolastekak.
argi utzi behar da, ez dela gure proiektua, agerraldiaren proiektua dela, beraiek ibiltzen direla, taldeak lortzeko, gurasoekin egoteko, begiraleak lortzeko izugarrizko lana egiten dute. Uste dut, Ibaik azaldu duenarekin irudika daitekela oso ongi, egiten dena egina eta egiten duten lana, eta guk egiten duguna da begiraleak kontratatu eta formatu. Baina, elkarrekin hor gabiltza. 268 haur zenbatu ditugu, 20 begirale inguru aritzen da, hori, pentsa dezakezu ez nolako lana den, 20 pertsona erdialdean eta herriberan bilatzea, baina eta honekin oso konten gaude, elkarlan hau egiten dugulako. Eta honetaz gain, gauza gehiago egiten dugu, zaituztegu gehiago aspertuko, igual, bereziki aipatu nahi genituen beste bi proiektutxo. Bata da, Baztan Baigorri gazte topaketa. Baztango udalak eta Baigorriko udalak egiten dituzte ekimenak mugaz gaindiko harremanak estutzeko edo. Eta horren barrenean egin nahi dute gazteak, gazteen topaketak, gazteek elkar ezagutzeko eta harremanak sortzeko. Eta horretan, hegoaldetik, Baztandik, bi begirale joan ziren Dindaiakoak, iparraldetik beste bi, eta elkartu ziren 30 piko gaztetxo inguru, bi egunetan, eta, oso esperientzia polita izan zen, eta oso pozik honekin, errepikatzeko moduan. Eta gero, Etxepare Lizeoko ikasleekin egin dugu aurten topaketa. Etxepare Lizeoan badago arlo bat animazioa ikasteko, batxilergoan uste dut dela, baina beraiek espezialitate bat da animazioa. Eta orduan etorri ziren gurera, gure hiritaierretan parte hartzera. Bi egunetan egon ziren gurekin, eta parte hartu zuten, eta hor ikusten duzuenez, ez zuten joatea nahi, oso gustora egon ziren beraiekin, eta horretaz gain egin genuen Euskaltzaindiaren egoitzan topaketa bat, beraiek kontatu ziguten zertan ari diren, zer ikasten ari diren, eta gu kontatu genian, Dindaiak zer egiten duen. Eta ondoren, bi Euskara Teknikari kontatu zieten, lan hemengo haiek lana egin alizateko hegoaldean, zer nolako baliabideak, diru laguntzak eta tramiteak egiten diren. Eta gero, arratsaldean egin genuena izan zen, dinamiken trukak, eta haiek jolasak erakutsi zizkiguten, eta guk haiei. Eta, baita ere errepikatzeko, urrengo urteetan errepikatzeko gogoz. Eta badakit arrapaladan kontatu dudala dena, baina, bukatzen hasteko, zeintzu dira guretzat gure lanaren oinarriak. Alde batetik talde lana, hemen ona atera naiz ni, egokitu zait, baina egia da denok egiten dugula lan Dindaian, eta hori da gure baloreetako bat, taldea garela, eta hori oso garrantzitsua da guretzat, baita begiraleekin ere. Elkarlana, guk ulertzen dugu euskararen erabileran eragiteko eta gure lana ahalik eta hobekien egiteko elkarlana sustatu behar dugula, eta eragile desberdinekin aliantzak eta sareak josi, ez dugu bestela ulertzen, eta adibideetako bat da, ez dut aipatu oso azkar joan naizelako, baina formazioan esate baterako aekarekin daukagu alako, ez dugu sinatuta deuz, baina egia da laguntzen digutela beti urtero egiten dugulako ikastaro berezi bat ahozkotasuna lantzeko
begiraleen ahozkotasuna hobetzeko, eta baita euskara maila ere. Egia da, gure egoera diglosikoan batzutan zailtasunak ditugula ongi adierazteko eta horretan AEKak laguntzen digu. Eta gero, EBT aipatu dugu, zenolako laguntza eman zigun, eta baita ere formazioa ematen digu kanbaldiai begira, eta dinamikak eta ekartzen dizkigu fresko, gero guk erabilia izateko gure ekintzetan. Agerraldiarekin, konplizitatea eta baita laguntasuna ere, eta horretaz gain egokitzeko almena. Ez da guri eskatzen digutena beti saietzen gara erantzun bat ematen. Ia inoiz ez dugu ez esaten. Norbait interesa baldin badu gurekin zerbait antolatzeko, beti prest agertzen gara. Onerako eta txarrerako. Eta gero, guretzat, balore bat dena da belaunaldien arteko transmisioa. Eta horrela entzun da igual ez da ulertzen, baina 20 urte hauetan, ikusi dugu gurekin aritutako aurrak begirale bilakatu direla, adibidezan, eta gaur egun hori gurekin ari direla lanean. Ikusi dugu nola orduko begiraleak gaur egungo gurasoak direla. Eta espero dugu, gurpilak tenik ez izatea. Ibaizu eskun, hemen ikusten duzen gizon hau, gure begiralea ere izan zen garai haietan. Argazkiak mugikorrarekin ateratzen ez zirenean. Horregatik ez dugu lortu sorpresa ematea. Hemen ikusten duzu, irati, hor borobiltxoan dagoen neskato hori, izugarri gozatzen zuena gure ekintza guztietan, zenahiko hori errepikatzen zuen, gaur egun kanpaldietako begiralea da, eta gurekin kanpaldietako eta proiektu askotako begiralea da. Eta ez dago sekreturik, nik uste dut hori, gogoz egiten ditugula gauzak, ilusioz, batzutan hobe bestetan okerrago, baina gogoko tokian aldaparik ez. Ikusteko pixka bat Dindaiak hartu duen dimentsioa 20 urte hauetan, ez da ikusiko, proiektuz proiektu zenbat pertsonek hartzen duen parte. Justo horbean ez da ikusten, ez da? Guztira 15.678 pertsona, aur, gaztetxo, guraso. Guretzat, kopuru honek pixka bat beldurra eta ardura ematen du. Lehengoan hola trasteatzen ikusi nuen, D ereduan, D, A eta B ereduan Nafarroan matrikulatuta dauden pertsonen kopurua 40.000koa dela. Orduan, ehuneko garrantzitsua da. Eta, bukatzeko, azken bideoa jarriko dut. Ikusteko pixka bat, Nafarroan nola hasi ginen, kronologikoki dago ere, eta proiektuz proiektu nola joan den garatzen. Eta dena. Eskerrik asko, Ester, seinale. Eskerrik asko. Ikuste duzu, zelako lana, zenbat urtetan, zenbat jende mugitxu daben, bai langile moduan, bai umero gaztetxo bezala, eta, egokitzeko ukide zuen almena bai,
etengabian, egoera ezberdinetara, eragile ezberdinekin, da, bueno, hori ere, txalotzekua bada. Galderarik, gure nafar lagun hauei, Dindaiako lagunei, ero agerraldiko lagunei. Zerbait komentatzeko? Ez? Bueno, eskerrik asko. Ester? Ez dut aipatu, bueno, datuak entzun ditugu goizean, baino guretzat ere, bueno, oso zanguratsua da, datu basean sartuta, ohartu garela, 1.700 langile pasa direla Dindaiatik, hauetan guztietan. Eta, bueno, pues, 15.000 aletxo horiek ere indaba, zerbait lortzen baldin bada. 15.000 ume, 600 lagun, horrek ere eragin okiko daban akin inguruan, eragin dozue, eragiten dozue. Bale, eskerrik asko, Ester, eta eskerrik asko Dindaiako lagunei. Bueno, amaierara heldu gara, baina korrauko sarie, eskerrak eta argazkisa eta horradana baino lehena, goizian bete dozue papeltxo bat, bada kauz irabazliak, eta kauz sarisa, sarisa da onena. Bueno, bi irabazle gondia, ez dozue inor kamarrak asmatu, baina bi pertsonak asmatu ditxue, zut amendilaga ditxu dela, ez? Bale. Bi lagunek asmatu ditxuzue geixen eta izan dira 7 galdera, marretik 7. Bale. Bueno, ez da kaurre doblerik, baina imaginau, Sabinaren Aza eta Irati Arratibel. Bueno, ontsekarreko etzugu sarisa. Bale. Bueno, zeo zerritxien egin duan goizian, pixkat saioekin eta zi baino lehena, pixkat espabilatzeko, ero esnatzeko. Eta eskatu genien, islari guztixei pare bat galdera bialtzeko, pixkat trampakin ero, batzutan, ikusteko pentsatzen duguna ez dala zuzenero ikusteko bai, bitxu. Pentsatzen genduan hori bada zuzena, ez? Esperientziak ere ematen digulako anek emango izkizue oin sarixak. Hombre, txaka. Hartu sarixak. Bueno, dia eta kitxoko bandua, gaur hemen Mikel Arrañaga ere egotekua zan, SD Ibar Fundazioko lehendakari ordia, bera alkatia izan zen, Eibarko alkatia izan zen, eta arek bando bat sortu zaban, esaten zabana, Eibarko hizkuntza euskera ere bazala hori aldarrikatzen zaban. Guk hortik, euskera alkartia hortik hartu zaban izena, eta hor, kristalesko zera bada, eta bando hori dator, idatzi eta txorradilla bada, Bueno, eskerrik asko danoi, parte hartzea gaitxik, plazar bat izan da, zuedanok ikustia, batzuekin berriro ere alkartzia, usteot mordua ikasi dugula, mordua dakagula bindiokan jasotakua pizka buelta batzuk emon eta espero dezagun abia puntua izatia beste ideia batzuk eta beste proiektu batzuk sortzeko. Ontxe argazkia ataratzera jungo gara, esan dizudan moduan arrate jarraitzuko dugu, eta hortik amaitxingo dugu, bazkaltzen gelditzen sarienok, gelditzu hemen sarrera inguru honetan, eta bestioi 1000 esker etortziagatik, zeo zerbiar baduzu, ero zeo zer nahi baduzue, zeo zer nahi baduzue, hemen gauz. Balorazio horrixa, eskerra batzuk adi dauzela, balorazio horrixa ere ukiko duzue karpetan, amaieran betetzen baduzue momentutxo baten oso galdera motza dia, jun baino lehena, zoragarri. Eta behin beteta, hemen txelaga. Hemendik urtetzen gara, hemen txelaga, bale?